Bueno, egun ondan hoi, eta ezertan hasi aurretik, zer? Bueno, egun ondan hoi berriz, eta ezertan hasi aurretik, eta bloke honi sarrera eman aurretik, azaldu behar dizuet, nolabait bloke honen borobiltzea eta bloke honen koordinazioa Idurre Eskizabelek egin behartzuela, baina bera izan da lehen baja, arazo pertsonal batengatik ezin izan du gaur hemen izan, eta bere asmoa zen nolabait arnasguneek euskararen normalizazioan jokatzen duten paperaren inguruan jardutea, eta bueno, saiatuko naiz ni ez berak egingo lukeen bezala, baina nolabait ueman landua dugun eran arnasgunen inguruko argazki bat erakutsi, eta gure ustez zergatik arnasgunek paper hori jokatzen duten azaltzen, motzean, ondoren bloke honetakoa izan da beste baja ere, eta Skype bidez hartuko da Imanol Esnaola Gaindegiako koordinatzailea azterketa sozioekonomikoaren berri ematera. Berak prestatu duen PowerPoint edo aurkezpena ikusi ahal izango duzue pantailan, eta bere hitzak entzungo dituzua. Eta gero ondotik Iñaki Jurrebasok soziolinguistika klusterraren izenean udalerri euskaldunen bilakaera soziolinguistikoaren azterketaren berri emango du. Beraz, bueno, ezertan hasi aurretik, Irati. Bueno, gero esan baita ere, 2 orduko tartea aurrikusten zela, lehen saio honetarako, galderreguen edo galderen tartea motz xamarra aurrikusten genuen, baina arazoak arazo tarte hori luzatu egingo da, eta beraz zuen ekarpenak eta zuen galderak jasotzeko aukera handiagoa izango dugu, eta hori izango da puntu positiboa behintzat. Ezertan hasi aurretik, aipatu nahiko nuke, arnasgunen inguruan asko hitz egin da, definizio asko egin dira, baina bat ekarri dut nik gaur hona, eta hori irakurriz hasi nahiko nuke, eta soziolinguistikako eskuliburuak honela definitzen ditu arnasguneak. Fishmanek Bracing Space deitzen dira, hizkuntza gutxitua bizi berri dadin ezinbestekoa da hizkuntza hori nagusi den gune geografikoak egotea, ez dira getoak, ez baitira isolatuta egon behar. Gune horietako biztanle gehienek badakite hizkuntza gutxituan hitz egiten. Eta hizkuntza hori normaltasunez erabiltzeko baldintzak daude eta belaunaldiz belaunaldiko transmisioa naturaltasunez gertatzen da. Hola definitzen du soziolinguistika eskuliburuak arnasgune bat. Gure ustez, udalerri euskaldunak gaur egun Euskal Herrian euskararen arnasguneak dira, bai? Arnasgune geografikoak. Arnasgune geografiko ez gain, badaude arnasgune soziofuntzionalak deitzen ditugunak. Baina gaur-gaurkoz arnasgune geografiko ez arituko gara, eta gure ustez udalerri euskaldunak dira gune horiek gaur egun. Mapan erakusteko, hori da uematik erabili izan dugun eta erabiltzen dugun mapa, bertan Euskal Herriko mapa egoera soziolinguistikoaren arabera kolorez margotuta dago, kolorea argienean 0,35 bitarteko ezagutza duten eremuak agertzen dira, berde ilunagoan 1,35-etik 70-erako guneak, eta berde ilunean guk udalerri euskaldunak izendatzen ditugunak. Ueman badugu irizpide bat udalerri euskalduna izendatzeko, eta hori egiten dugu euskararen indizearen arabera. Euskararen indizea da euskaldunak gehi ia euskaldunak zati bi, eta hori 70-etik gora duten udalerriak guretzat udalerri euskaldunak dira eta badute arnasgune izateko baldintza. Mapa hori horrela ikusita, hurrengo mapan argiago ikusten da zein izango litzateken arnasgunen edo lurgune hori, bai? Naranja eta morez dagoen hori da lurgunea, euskararen lurgunea deitzen dioguna guk, eta gero morez dauden horiek dira ueman dauden udalerriak, 73, 188 udalerrietatik. Hego Euskal Herrian 161.
horiek herrialdeka banatuta, daude Araban bat, Bizkaian 57, Gipuzkoan 78, Nafarroan 36, Baxe Nafarroan 19, Lapurdin 0 eta Zuberoan 8. Kontuan izan behar dugu, datu horiek ez direla iturri berberetakoak, EAEko datuak dira 2011ko mapa soziolinguistikoak eman dituen datuak, Nafarroakoak atzo atera baldin baziren ere guk hemen erabili ditugunak 2001koak dira, izan ere gu udalerrikako datuetan oinarritzen gara, eta Nafarroako gobernuak atera dituen datuak eskualde mailan baino ez ditu eman. Beraz, hemen ditugun edo erabili ditugun datuak 2001koak dira, eta iparraldeko datuak, hau da ez dago datu ofizialik, eta estimazio batzuk baino ez dira. Hori esan da, udalerri euskaldunetan bizi den biztanlegoa zenbatekoa den ikusteko gazta horiek prestatu ditugu, eta da, udalerri euskaldunak, Euskal Herriko udalerrien 27% dira, eta 73% udalerri ez euskaldunak, baina udalerri euskaldunetan biztanlegoaren 12% bizi da. Eta pixkat hori esan da, aipatu nahi dugu guk ikusten ditugun ezaugarriak udalerri euskaldun horietan direla hauek. Batetik udalerri txikiak dira gehientsuenak, badaude udalerri ertainak ere, eta handiena Zarautz izango litzateke. Udalerri horietako herritar gehienak daki euskaraz, hau da gehiengo zabal batek, 70%tik gora. Euskara da bertako herritarrek modu naturalean erabiltzen duten hizkuntza, bai kaleko kalean, etxean eta normalean egiten dituzten ekintza guztietan. Belaunaldiz belaunaldi transmititzen da euskara, eta erabilerari esker euskara une oro biziberritzen ari da gune horietan. Eta zergatik esaten dugu garrantzitsuak direla arnasguneak euskararen normalizazioan? Belaunaldiz belaunaldiko transmisio hori modu naturalean ematen delako, ezagutza kopuruak erabilera bermatzeko baldintzak ematen dituelako, ohiko erabileraren ondorioz hizkuntza biziberritu egiten delako gune horietan, etorkizuneko Euskal Herri euskalduna irudikatzeko balio digutelako, nonbait Euskal Herri hori errealitatea baldin bada gaur egungo udalerri euskaldunetan delako, eta normalizazioan ari diren gainerako udalerrietarako ere eredu direlako. Eta pixkat hori esan da, azalduko dut nola iaz lui jardunaldietan UEMak egin zuen aurkezpenean nolabaiteko amia bat edo egin genuen, bai? Udalerri euskaldun hauen egoeran aukerak eta arriskuak ikusten genituen. Aukeren artean zegoena edo aipatzen zena zen, urte luzeetan edo azkenengo 30 urteetan udalerri euskaldunetan lortu dela nolabait gaztelaniak bereganatu zituen funtzioak berreskuratzea, bai, administrazioa esaterako. Udalen euskalduntzan lan handia egintzen eta beste eremu batzuk ere gaztelaniak beretzat zituenak euskararentzat berreskuratzea lortu zen. Horrez gain, positiboki baloratzen da gaur egun oraindik ere udalerri euskaldunak bizirik egotea eta gune horietan euskara nagusi izaten jarraitzea. Baina aukera horien gain arrisku batzuk ere bazeuden. Arriskuetako bat zen, hau da, udalerri horiek txikiak izanik, hau da, udalerriak jendez usteko arrisku bat, bai? Hau da, udalerriak desagertzeko arriskua. Hori UEMak bere sorreran ere aurrikusi zuen eta horregatik jarri zuen bere hirugarren helburu gisa udalerri euskaldunen garapen sozioekonomiko eta soziokulturala bultzatzea. Eta beraz, ez genekien zehazki zein zen udalerri horien egoera sozioekonomikoa kontu horri zegokionez. Eta horrez gain ikusten genuen beste arriskua zen, egiten ari ginen hizkuntza politika edo egiten ari ez ginen hizkuntza politikaren ondorioz, beste faktore batzuk sartu eta udalerri euskaldun horien egoera soziolinguistikoan atzerakada nabaria egitea eta udalerri euskaldun horiek euskaldun izatetik ez euskaldun izatera pasatzea.
Orduan, esaten genuen susmoak bagenituen aldaketa gertatzen ari zirela udalerri euskaldunetan, baina datuak behar genituen. Horregatik UEMak konpromiso bat hartu zuen, eta 2014 urtean bi azterketa sakon egin ditu, bata udalerri euskaldunen egoera sozioekonomikoa, gaur egungo egoera sozioekonomikoa aztertu da, eta beste alde batetik, azken 30 urteetan udalerri euskaldunetan izan den bilakaera soziolinguistikoa. Beraz, atal honen zati garrantzitsua hori denez, bide emango diot, Gaindegiako Iñaki Imanol Esnaolari azterketa sozioekonomikoaren emaitzak zuei azaltzen hasteko. Beraz, besterik gabe, horrekin hasiko gara. Bai? Compartir pantalla, ezta? Hasi bai. Ikusten duzuen eskritorio? Iaz baia? Orain ez itxoin. Sí, tiene que compartir otra vez. Eskritorio berriro konpartitu, mesedez. Orain? Orain bai. Ongi. Egunon eta barka trakeskeri hau, baina ekingo diogu lehen bailen eta txukun egiten dugun. Euskararen lurraldetasuna auzi zaharra dela esan beharrean gara, eta Peru Abarka gogoratuko genuke, alegia Mogelen Peru Abarka, Txomin Agirreren Garoa, eta geroztik esate baterako Euskararen liburu zurian maiz aipatzen da Euskararen lurgune hori Euskarak eutsi diona mendez mende, ezta? Gogoan dut, oraintxe, 1988 inguru horretan, Jose Luis Albarezen Parantza Txillardiek nola eman zizkigun, saio luze batzuk munduan zehar egindako hizkuntz berreskurapen esperientziak kontatzen eta lurraldetasunari zer nolako garrantzia eman zion. Geroztik ere gogoratzen dut, Iñaki Arregi zenak, bat aldizkarian lan egiteko suertea izan nuenean, elkarrizketatu nuen hartan, esan zizkidanak konbentzimendu osoz UEMari eutsi bertzitzaiola edo lurgune euskaldunari eutsi bertzitzaiola esanez. Hala ere, gauzak ez dira, gu nahi bezala joan. Hemen aurrean duzue oraintxe, 82ko Euskararen legean 8 artikulua zena eta Auzitegi Konstituzional Espainolak atzera bota zuena. Gorago agindutakoa horrela dela ere, udalaren gizarte hizkuntzazko egoera dela eta, herritarren eskubideen kalterako gertatu ez adinean, herri agintariek toki arduralaritzaren arloan euskara bakarrik erabili ahal izango dute. Hau, atzera bota zuten eta geroztik hala joan zaizkigu gauzak. Edola ere, gogoratu nahiko nuke, Iñaki Arregi berak esan ziguna bat aldizkarian. Herri hauek indartu egin behar dira. Txikiak direnez, ekonomi krisiaren eraginez nahiko ahul daude. Euskararen normalizazioan horren garrantzitsuak baldin badira, babestu egin behar dira eta garapen sozioekonomikoan lagundu. Geroztik, 24 urte, 25 joan zaizkigu. Hori esan da beraz, Euskal Hiztunen lurraldetasuna kudeatu gabe, babes politika eraginkorrik ezin izan daitekela esan dezakegu. Lurraldetasuna kudeatzen ari gara eta Euskal Hiztunez ari gara. Ez gara ari hizkuntzaz modu abstraktu batean. Eta beraz, Euskararen lurraldetasuna subjektu sozioekonomikoa ere badela esan beharko dugu. Hau da, lurralde horretan, Euskal Hiztunak egoteaz gain, Euskal Hiztun horien aktibitate vital guztiak daude, eta horien artean noski harremanak eta laneratzea. Hala ere, ikus ditzagun urte hauetan gertatu diren zenbait aldaketa. Eta ez ditut aipatuko gure txostenetan topatu ditugun aldaketa guztiak, horiek irakurri ahal izango dituzue, eta aldaketa nagusiak aipatzera mugatuko naiz. Esate baterako, etxe bizitzari dagokienez, etxe bizitza nagusien kopurua 49,9 hazi da, 91 eta 2011 bitartean 2 hamarkadetan, eta aldiz biztanleria 5 bat.
eta bereziki hazkunde hori ikusten duzuen bezala grafikoan, hegoaldeko batazbestekoaren nabarmen goitik gertatu da lurgune euskaldunetan. Eta herri txikienetan, esan dezagun, 5.000 biztanletik beherakoetan eta 500 biztanletik beherakoetan zer esanik ez, are gehiago hazi da etxe bizitza kopurua. Etxe bizitza parkea zabaldu den bezala, azter dezagun, herrian bertan lan egiten dutenak zenbat diren. Emaitzak argi diote. Orain, 10 urte baino gutxiago. Alegia, 10% gutxiago. Eta azken batean, hor beheko aldean kolore argiagoan adierazita dagoen horretan, 23% iristen da, doi, iristen da gaur egun udalerri berean lan egiten dutenen kopurua. Eta esanguratsua gertatzen da, hain zuzen ere Euskal Hiztunak azken hamarkada honetan gertatu diren aldaketa ekonomiko, teknologiko eta laboral handiekin mugikortasuna bereziki indartu behar izan duelako, eta horrek besteak beste bere inguru soziolinguistikotik urrundu dute nabarmen. Datu hau ez genuke gutxi etxi behar eta azpimarratzekoa da guztiz. Biztanleria dagokionez hazi egin da, baina 13 udalerrik biztanleria galdu dute. Hau esan da ideiatxo bat. Ongi ezagutu behar da lurgune honen geografia. Izan ere, biztanleria hazi da udalerri batzutan, beste batzuk galdu egin dute, hamarkada batean leku batzutan, eremu batzutan gertatu da, hurrengo hamarkadan beste batean, kasu batzutan lurralde politika jakin batzuk eragin dute, beste batzutan beste ezaugarri batzuk. Eta beraz, udalerri euskaldunen, arnasguneen geografia honetan, kateatzen diren faktore administratiboak, politikoak, azpiegiturekin lotuak eta bar, oso diren aldetik korapilotsuak edo askotarikoak, etorkizunean zehatzago aztertzeko lana izango da, jakin ahal izateko zein diren lurgune honen barruan egoerarik eskasenean dauden eremuak. Edonolare ikus ditzagun beste aldaketa batean adin taldeek izan duten joera eta ideia nagusi bat azpimarratzekotan. Hor grafikoan beko aldean gorriago duzue, 20-29 urte bitarteko emakumezkoen bilakaera jaso dugu. Eta ikusi duzuen bezala, Nafarroa, Araba, hegoaldean oroar, Gipuzkoan eta Bizkaian positiboa da, lurgune euskaldunan ere positiboa da, baina nabarmen apalagoa da lurgune euskaldunean emakume gazteen proportzioa. Azkundearen proportzioa. Ea berean, hegoaldean baino 4 puntu gutxiago da oroar, eta emakumeen kasuan 6 puntu gutxiago. Aldiz, 30 eta 39 urte bitartekoak nabarmen gehiago hazi dira. 12,4, eta honek, aztertzerik izan ez badugu ere, etorri diren hauek, lehenik udalerria utzi dutenak diren, hala beste udalerri batetik etorri diren herritar berriak, hori ez dugu ezagutzerik izan, ezinbestekoa da kontuan hartzea, hau da biztanle multzorik emankorrena, eta beraz, umeak izateko adinean dagoena, baina beste alde batetik herriko sare soziala ezagutzen ez duena. Eta hemen bada mugikortasunarekin batera, udalerri euskaldunetako sare sozialari dagokionez aldaketa garrantzitsu bat. Immigrazioa, kasu honetan, immigrazioaz hitz egitean esango dugu udalerritik kanpo sortutako personez ari gara. Ez gara ari beste lurralde batetik etorritako ez, oroar. Eta errolden azterketak behintzat garbi esaten digute, azken hamarkadan udalerritik kanpo jaiotakoak 23% gehiago direla lurgune euskaldunean, eta orotara biztanleen 51% dela udalerritik kanpo jaiotakoa. Eta aldaketa hau bereziki udalerri txikienetan gertatu da. Hor gorriz inguratuta ikusiko duzue, nola, hain zuzen, lurgune euskaldunean, hamarkada batetik bestera, zen nolako jauziak gertatu diren, eta azken batean nola iritsi den 45% izatetik 51% izatera. Hau da, inon baino gutxiago izatetik, ez dugu esango inon baino gehiago, baina gehien txuenetako bat. Barka. Eta azken datu bat, gero soziolinguistika klasterrekoek azpimarratuko dutena, eta hain zuzen ere da ingurua zenbatean erdaldundu den. Eskualde burua zenbat eta euskaldunagoa, ingurua orduan eta babestuago.
esan dezakegu, baina hizkuntza gaitasun handieneko eskualde buruetan dago galerarik handiena. Eta ohartzen bazarete, beheko ardatz honetan, doaz euskararen ezagutza mailak, eta beste diagraman ikusten dugun gainbehera honek ikusten duzuen nola bat egiten duen galerarik handiena izan duten udalerriekin. Beraz, esandakoa, nabarmen aldatu dira 20 urte lurgune euskaldunak zituen egiturazko ezaugarriak, eta aldaketa hauek ondorio zuzena dute herriotako sare sozialean eta ondorioz hizkuntza ohituretan. Baina ikus dezagun hala ere gaur egun non gauden lurgune euskaldunean. Biztanleria aipatu dugu, hemen kasu honetan UEMako udalerrietan biltzen den biztanle kopuru aipatzen da, eta azpimarratu ezagun zahartzea. Zahartzea, Bizkaian baldin bada ere Euskal Herrian gaien, oro har, UEMan ere zahartze maila oso altua da. Eta kasu honetan, ikusten duzu 75 urtetik gorakoak, gazteena baino nabarmen gehiago direla. Eta hala ere, UEMa osatzen duten 71 udalerritatik 14 emaitza, kasu honetan, positiboa da eta 100-tik beherakoa da zahartze indizea. 100-tik beherakoa dela esatean, esan nahi dugu, 75 urtetik gorakoak, baino gehiago direla 14 urtetik beherakoak, eta beraz, egoera ez dela etxigarria alde horretatik. Gero ezaugarri soziolinguistikoak aztertu behar. Eta udalerri hauetatik 13 gainera Gipuzkoan kokatuta daude eta bat Bizkaian. Beraz, hizkuntza politika abegik horrek ere ikusten dugu oro har eragina badutela. Ugalkortasun handiagoa, bestalde, eta hori oro har Euskal Mendialde osoan gertatzen da zonalde jakin batzuk kenduta, eta 43 jaiotza 1000 emakumeko. Eta oro har, herrialdeetako batazbestekoaren gainetik esan dezakegu. Belaunaldien arteko desoreka, aldiz, 19 urtetik beherako 62 gazte daude 20-29 bitarteko 100 personako. Eta honek ere nolabait ere adierazten digu badela hor galera bat. Gazteen irauteari begiratuko bagenio aldiz, ikusten dugu gazteek eutsi egiten diotela, belaunaldiak eutsi egiten diotela udalerrian bertan, UEMaren kasuan positiboa da, baina, eta ohartzekoa da, zeinen besteen aldean, zeinen ahula den iraute hori. Eta azken batean, Nafarroa garaia esan dezagun eta Araba behiko fenomeno bitxiak dira alde honetatik immigrazio saldo handia jaso dutelako azken hamarkadan eta orduan horrek nolabait ere adierazten digu badagoela azken batean jaiotza kopuru nahiko altu bat immigrazioak eragindakoa eta aldiz ikusten dugu UEMakoan positiboa izan arren beste lurraldeen azpitik dabilela. Formazio maila ere baxuagoa da udalerri euskaldunetan. Diferentziak ez dira nabarmenak, baina ikusten duzue oro har goikoan daude UEMako udalerrietako formazio maila, urdinak alfabetatu gabeak dira, gorriak ikasketari gabeak eta berdeak lehen mailako ikasketak dituztenak. Diferentziak ez dira handiak, baina esan beharrekoa da handienak hain zuzen ere UEMako udalerrietan daudela, eta horrek baduela etorkizunari begira ardibide garrantzitsu bat ematen digula gero aipatuko dugunez. Errenta maila ere oro har baxuagoa da UEMako udalerrietan, kasu honetan EAEko udalerriak dira eta hain zuzen Nafarrokoak ez dauzkagulako udalerri mailan. Eta azken batean lanaren errentaz ari gara, ez errentaz oro har, lanaren errenta 12.000 euroren inguruan, eta Araba edo Araba baino nabarmen berago eta Gipuzkoaren nahiko segidan, baina hala ere bajoago. Jarduera adarretan ikusten da industria eta nekazaritzak oro har presentzia handiagoa dutela, hemen ikusten ditugun kolore hauen bitartez eta ohar gaitezen, hain zuzen, lehen urdina
laborantzari dagokiola, edo lehen sektoreari dagokiola, eta gorriak industriari, eta berdeak eraikuntzari. Eta orduan, oroar ikusiko dugu, bai laborantza eta bai industriaren presentzia beste lurraldetan baino nabarmen handiagoa dela, eta ezaugarri positibo bat izan daitekena orain arte ez. Eta gero egia da zerbitzuen presentzia handia dela, baina zerbitzu apalenak, ez zerbitzu jaso. Maila teknologikoa, bertan dauden, udalerri euskaldunetan dauden enpresen maila teknologikoa aztertuta, hor bada kategorizazio bat, eta kategorizazio horrek esaten diguna da, beste maila teknologikoa apaleko enpresak nagusitzen direla lurgun euskaldunean, 23%. Eta honek zer pentsatu eman beharko liguke hain zuzen ere etorkizunean datorren aldaketa industriala medio, pentsatzeko baita enpresa maila teknologiko txikieneko enpresak industrialak kasu iztera joko dutela, eta beraz pentsatzeko izango da zer nolako alakoak gertatuko balira, urolan gertatu den bezala azken 3 urte hauetan, Corrugados eta beste hainbat kasurekin, zer nolako lan merkatua izango den lurgune euskaldunean. Eta azken datu bat, nolabait ere zerbitzu publikoak oroar urrunago daude, eta hor Arano, Arrieta, Ubide, Fruiz, Jatabe, Urdazubi, Elantxobe, Errigotxi, Borga, Gamiz, Fika eta beste hainbat sartzen ditugu nolabait ere zerbitzuak eskuratzeko orduan urrunen dituztenen artean. Beraz, eta bereziki osasun zerbitzuak direnean, zailtasun erantsi bat bizilekuari heltzeko. Hori esan da beraz, zer dator? Eta zer dator horretan gu ez gara adituak iragartzen, baina esan dezakeguna da maila teknologiko apaleneko enpresen etorkizuna auzitan dagoela, eta beraz, udalerri euskaldunenetan, enplegua galtzeko arriskua badela. Formazio maila baxua, alaber, eragozpen bihurtuko dela, batez ere etorkizuneko enpleguak kualifikazio eskatuko duelako, eta hor laneza arazo bihur daiteke. Ikusiko bazenute, esate baterako Gipuzkoarako langabezia hazkundeen indizeak Tolosaldeko udalerrietan ikusiko duzu daudela handienak azken 5 urte hauetan. Eta azken ideia bat aipatzekotan, bertako belaunaldi gazteenentzat aukera gutxiago izango dela, aukera kasu honetan laboralez ari gara. Beraz, zer egin honetan, eta ausardi handiz, eta burutazio mailan esan da, bertako sareak eraikitzeko baliabideak eman behar zaizkie udalerri euskaldunei. Jarduera ekonomiko endogenoak sustatzeko plana, zerbitzu kualifikatu eskaintzen duten industria eremu euskaldunak sustatu, eta baditugu halako esperientziak. Baliabide bereziak euskalduntzerako, bai udalei, bai euskalteriei, eta bai eskolei, eta baliabide bereziak datozenei harrera egiteko. Hori esan da, hala ere, ikus dezagun azken irudi bat. Udalerriok ezinean dabiltza. Lurralde politikan eta baliabideen banaketan udalerri txikienak eta bereziki udalerri euskaldunak zorpetu beharrean dabiltza egunerokoari eta proiektu berriei eusteko. Eta hemen duzue nolabait udalzorraren argazki bat, ikusten duzue Uemako udalerriak direla zorpetuen daudenak. Hori esan da, eskerrik asko zuen arretagatik eta barka nire hau ez jau. Eskerrik asko Imanol, da azkartzen dau. Eta ez dakit, agian honen inguruko galderarik edo baldin badago, igual aukera izango dugu orain berak zuzenean erantzuteko, eta horretarako txanda irekiko dugu. Eirati? Ez baldin badago galderarik, hurrengo azterketa aurkeztera pasako gara, Iñaki Jurrebazok aurkeztuko du, azken 30 urtetan udalerri euskaldunek izan duten bilakaera soziolinguistikoaren azterketa.
Egunon, azken 10-20 urte hauetan, udalerri euskaldunak erdalduntzeko joera erakutsi dute, eta udalerri euskaldunagoak euskalduntzekoa. Hori da asko laburduta, UEMak eskatuta egin degun ikerketak utzi duen emaitza azpimarragarriena edo. Urrengo 3 ordu laurdenetan edo, emaitza nagusiak, ikerketa horren emaitzaka nagusiak aurkeztuko dizkizuet. Jakin zazue, txosten osoa UEMako webgunean eskuragarri dagoela da, eta laizter soziolinguistika klusterreko webgunean ere egongo dela. Nik aipagarrienak edo aurkeztuko dizkizuet, baina noski guztia ezingo dizuet azaldu. Emaitzekin hasi aurretik, hainbat xehetasun, metodologiaren aldetik, hainbat aipamen, lehenik eta behin argitu ez dugula ikerketa propio bat egin, horren ordez beste batzuk sortutako datuak hartu eta horiek ustiatu ditugu. Zehazki, biztanleri zensuak hartu ditugu, Eustatek argitaratzen dituenak, esaten ari nintzen, gure oinarria Eustaten datuak izan direla. Dakizuenez, 10 urtean behin zensuak egiten dira, bertan herritarren ezaugarri buruzko informazio xe ugari biltzen da, eta hizkuntzaren inguruan zehazki zensuetan 3 galdera txertatzen dira. Hizkuntza gaitasuna batetik, euskal jendeak euskeraz badakien edo ez, funtsean da asko laburtuta, informazio hori 1981 urtetik aurrera daukagu, zensuetan. Bigarrenik lehen hizkuntza zein izan den, etxean umea ginean 3 urte inguru genitunean 6 hizkuntza jaso genuen, hori informazio hori 86tik aurrera daukagu, eta azkenik etxeko hizkuntza. Gaur egun etxean 6 hizkuntza erabiltzen dugun, eta informazio hori daukagu 1981 urtetik aurrera. Guk informazio guzti hori hartu eta hori ustiatu dugu gure ikerketa hau egiteko. Esan beharra dago gure ikerketak hainbat muga ditula, muga horien artean txikiena ez da txikiena lurraldearena. Gure ikerketa elkarte autonomora mugatu dugu. Horren arrazoia batetik Ipar Euskal Herrian bertako zensuetan, estatu frantziarreko zensuetan sekula ez da galdetu hizkuntzaren inguruko ezerrez, beraz ezinezkoa da guztiz tankera hontako azterketarik egitea Lapurdi Benafarroan da Zuberoan. Nafarroan Nafarroko zensuetan galdetu da, eta gainera galdetu izan da, eta galdetzen da elkarte autonomoko molde berean, beraz alde hortatik alderagarritasuna ziurtatuta daukagu, baina gertatu da, batetik ikerketa egin genuenean oraindik Nafarroko datuak argitaratu gabe zeudela, eta bestetik argitaratu direnean ere ez direla udalerrikako datuak argitaratu. Bai argitaratu dira Nafarroa osoari buruzkoak eta baita ere eskualdei buruzkoak, baina ez udalerri buruzkoak. Eta gure metodologia, gero azalduko dizuetan bezala, udalerrietan oinarritu da. Beraz, molde berdinean ezin da oraingoz behintzat Nafarroan ikerketa hau bera egin. Egia da, aste honetan argitaratu dela Nafarroko mapa soziolinguistikoa, eta lehen begiratu bat eman da, nik sakonez dut aztertu egia esan, baina lehen begiratu bat eman da, badirudila gaur hemen EAErako azalduko dizkizuedan ezaugarri eta joerak bat datozela orokorrean Nafarroan ere. Bai, ez da, lehenengo begiratu batean behintzat joerak oso antzekoak direla dirudi. Kuantitatiboki alde batzuk badaude, hala ematen du behintzat, baina joerak funtsean ez dira hain ezberdinak. Esan baita ere, ikerketa hau lehen esandako 3 aldagai horien azterketara mugatu dela, hau da, ez dugu aztertu adibidez, zein izan den udalerri euskaldunetan irakaskuntzan gertatu den bilakaera. Ez dugu aztertu. Ez dugu aztertu, ze gertatu den lagun arteetan, ze gertatu den lan munduan, ze gertatu den administrazioan, ez dugu aztertu. Mugatu gera, 3 aldagai horietara, beraz, ikuspegia mugatua da. Hala ere, argi eta garbi esan behar da ere, aztertu ditugun 3 aldagai horiek ez direla garrantzirik gabekoak. Edozein hizkuntzaren osasuna neurtzerakoan, ezagutza ze mailatan dagoen
etxean umeak ze hizkuntzatan ikasten duten hitz egiten, eta etxetan ze hizkuntza erabiltzen dugun, da zalantzarik gabe funtsezko aldagaiak dira, eta beraz, kontuan hartzeko modukoak. Eta azkenik, baita ere esan, maila deskriptiboan gelditu garela. Hau da, ez txostenean, ez gaurko nere azalpenean, ez bilatu arrazoirik. Guk pixka bat, ahaleginduko gera argi eta garbi joerak zeintzuk izan diren argi adierazten, hau izan da joera, modu deskriptibo batean, baina hurrengo urratsa izango beharko lukena, hori zergatik gertatu da, hortara ez gera oraingoz iritsi. Eta mugatuko gera orduan hortara. Gaur egungo argazki ahalik eta osatuena egitera batetik, eta bestetik, azkeneko 30 urte hauetan, joerak zeintzuk izan diren deskribatzera. Mirenek ere lehen aipatu du, UEMaren definizioa zein den, udalerri euskaldunak operatibizatzeko garaian, guk ere irizpide berdina hartu dugu, ikerketa hontarako. UEMak eskatutako ikerketa zen, eta guk ontzat hartu dugu irizpide hori. Eta berriro ere errepikatuko dut, behin da berriz erabiliko dugulako, udalerri euskalduntzat jo ditugu, euskararen indizean 170tik gogorako balioa dutenak. Eta euskararen indizea da, herri batean, herri hortako euskaldunak, gehi ia euskaldunen, hau da, euskaraz hitz egiteko gai izan ez, baina euskara ulertzen dutenen erdia. Herri batean euskaldunak 140 baditugu adibidez, eta ia euskaldunak 120, kasu hortan, euskararen indizea izango litzake 40 gehi 10, 20en erdia, 50. Udalerri hori ez litzake sartuko udalerri euskaldunetan, definizionen arabera. Irizpide honen gainean lan egin dugu. Ederki, lehenengo argazki bat, kasu honetan EAEra mugatua, 126 udalerri lirateke udalerri euskaldunak, lehen esandako indize hortan 170ko balioa gainditzen dutenak, eta bertan 326.000 biztanle bizi dira. EAEko biztanleen 115. Zazpitik bat, EAen bizi da udalerri euskaldunetan, eta zazpitik 6 gainerako udalerrietan. Mirenek ere lehen aipatu duen bezala, udalerri gehienak EAen ere udalerri txikiak dira, erdiak baino gehiago zehazki ez dira 1000 biztanletara iristen, 126 udalerri hoietatik 74, baina horrek ez du esan nahi udalerri hauetan bizi diren herritar gehienak herri txiki-txikitan bizi direnik. Hau da, udalerri gehienak bai dira txikiak, udalerrika zenbatuta, baina udalerri horietan guztietan hartzen ditugun biztanleak aztertzen baditugu nun bizi diren, hoietako gehienak 5.000 biztanletik gorako herrietan bizi dira. Hoietako bierenak bizi dira 5.000 eta 25.000 arteko herrietan. Dena den, gainerako udalerriekin, udalerri euskaldun izendatu ez ditugun horiekin alderatzen baditugu, aldeak oso handiak dira. Eta oraindik ere udalerrien txikitasuna euskalduntasunarekin lotzen den ezaugarri bat da argi eta garbi. Egia da ere, joera, geroz eta gehiago, hori hortaz asko hitz egiten da, ez? Euskara geroz eta hizkuntza urbanoagoa dela, eta hori ere horrela da. Geroz eta alde hortatik txikiagoak dira, baina oraindik ere aldeak oso handiak dira. Hartzen baditugu hor eskubiko zutabean ikusi dezakezue udalerri euskaldun izendatu ez ditugun horietan herritarren bi herenak bizi dira herri handitan, 25.000tik gorako herrietan, eta gehienak hiriburutan. Udalerri euskaldunetan, inor ez da bizi olako herrietan, herri handiena zarauz daukagulako, 22-23.000 biztanlekin. Orduan, alde hortatik, lehenengo argazki bezala, ezaugarri hori txikitasunarena, zalantza gabe, ezaugarri garrantzitsua da. Ezaugarri soziolinguistikoekin hasita, lehenengo argazkia noski, udalerri euskaldunak, gainerakoak baina euskaldunagoak direla azaltzen zaigu, ezin ziteken bestela izan, ez da? Hemen zehazki hizkuntza gaitasunari buruzko datuak aurkezten dizkizuegu, ezkerreko zutabean udalerri euskaldunen osaketa eta eskubikoan gainerako udalerriena. Udalerri euskaldunetan, EAEko udalerri euskaldunetan, euskaldunak dira, euskaraz hitz egiteko gai dira 172. Hiru laurdenak, baina pixka gutxixeo. 112 erdalduna da, euskaraz ez hitz egin eta ez ulertu egiten ez duena, eta 115 ia euskalduna da, zensuko terminologia erabilita, hau da, hitz egiten
hitz egiteko gai izanez, ulertzeko gai direnak. Hori da, hizkuntza gaitasunari buruz, udalerri euskaldunen osaketa, guztiak multzo bat bezala hartuta. Gainerako udalerriekin alderatuta, noski, aldeak handiak dira. Euskaldunen kopuruari begiratzen badiegu, 172tik 131ra jaisten gera, gainerako udalerrietan. Lehen hizkuntzari buruzko datuak ere, aztertuko bagenitu, ez dizkizuet hona ekarri, gehiegi ez luzatzerren, txostenean noski badaude datu horiek danak, koska ere oso handia da, noski, askoz ere gehiago dute lehen hizkuntza euskera udalerri euskaldunetan, eta etxeko hizkuntzari buruz ari bagara, berdin. Orduan, lehenengo argazkia noski hori, koska hori, udalerri euskaldunak, euskaldunagoak direla nabarmen gainontzekoak baino. Hori horrela izan da ere, ordea, ezin dezakegu pentsatu udalerri euskaldunei buruz ari garanean erderak inungo erderak inungo tokirik ez duen eremuak bezala. Hor zehazki jarri dizuet etxeko hizkuntza udalerri euskaldunetan. Udalerri euskaldunetako etxe guztiak, EAeko etxe guztiak hartu eta zentsuen arabera, hau da bertan egiten den hizkuntzen erabilera. Euskera nagusiki erabiltzen dute 157, nagusi da, baina gaztelaniaren pitxua ez da txikia. 137 dio, nagusiki gaztelania erabiltzen dutela etxean. Hizkuntza gaitasunari buruz, ikusi dugu 172ak dakiela udalerri horietan euskeraz. Gaztelaniaren ezagutzari buruzko daturik ez dizkigu eskaintzen zentzuak, baina beste ikerketa batzuetan, dakigunaren arabera, zalantzarik ez 90tik gora egongo dela udalerri euskaldunetan gaztelaniaren ezagutza. Beraz, nahiz eta udalerri euskaldun deitzen diegun, benetan, gune horietan, euskera eta erdera biak bizi dira eta erderaren tokia ez da marginala. Bere toki garrantzitsua du gaur egun. Eta nahiz eta hori, udalerri euskaldun deitu berez, argazkiak zerikusiago du elebitasun, orekatu edo horrelako zehozekin. Gaur egungo errealitateak. Ederki. Bilakaera. Zein izan da azken 30, 25, 20 datu batzuek lehen esan dizuedan bezala 30eko ibilbidea daukagu, lehen hizkuntz gaitasunaren kasuan, 25 urtekoa lehen hizkuntzaren kasuan, eta 20 urteko ibilbidea etxeko hizkuntzakri buruzko datuetan. Gu jarraitu dugun metodologia izan da, hartu ditugu Eustaten datu horiedanak, 3 aldagai horiek hartu ditugu, 3 aldagai horiek hartu ditugu dauden urte guztietan, 81etik kasu batzutan eta urte guztietan, eta hartu ditugu udalerri guztietan. Hartu ditugu 251 udalerrien datuak, udalerri urte guztietarako eta 3 aldagai horietarako. Eta horien hainbat azterketa egin ditugu, gero aurkeztuko dizuegun bezala. Lehenengo ondorio argi eta ukaezina da, oso joera ezberdinduak eta askotan kontrajarriak izan ditugula azkeneko 30 urte hauetan, udalerri batzutan eta besteetan. Muturreko 2 adibide jarriko dizkizuet, beste batzuk ere jarri zitezken, baina hauek aukeratu ditugu. Zalduondo, Araban, hor duzue herriaren argazkia, eta hemen azkeneko 30 urtetako bilakaera soziolinguistikoari buruz hainbat datuk zer esaten duten. Herri hortan, Zalduondon, oindala 30 urte, ez zegoen iaia euskaldun. 102 etzian iristen euskaldunak. Gaur egun 137 omen dira. Herena baino gehiago. EAeko bataz bestekoa gaindituta. Etxeko erabilera ere, 0an omen zegoen duela 20 urte, gaur egun 100an. Beraz, bilakaera argia eta sendoa, Zalduondokoa. Zalduondo bezala beste hainbat udalerri ere baditugu, Agurain edo Amurrio edo gehiago. Hau da muturreko adibide bat. Beste muturrera joaten bagera, beste adibide bat, hemen Gamiz fika daukagu, Bizkaikoa, eta hemen bertan gertatu denari buruzko datuak. Herria zeharo euskalduna zen, duela 30 urte, 185 zekien euskeraz, herri hortan. 30 urte pasata, ordenak baino gehiago, ez dira gai euskeraz hitz egiteko. 173an, 173ra jitsi da euskaldunen kopurua.
Eta etxeko hizkuntzari begiratzen badiogu, oso nagusi zen euskera duela 20 urte, 96ak euskeraz egiten zuen etxean, gamizfikan, eta erdira jetxi da 20 urtetan. Olako herriak ere gehiago ditugu, Maruri Jatabe edo Lizartza Gipuzkoan, badira. Orduan, hauek ala ere muturrak dira, muturreko adibideak. Udalerri gehienak bi joera hauen erdian mugitu dira noski. Orduan, lehenengo ideia hori, udalerri bakoitzean oso joera ezberdinduak eta askotan kontraesankorrak ditugula udalerri batzutan eta besteetan. Urrengo pauso batean zer egin dugu? Mapa hontan zer erakusten dizuet. Hartu ditugu EAEko 251 udalerri guztiak, eta udalerri bakoitzean aztertu dugu. Azkeneko 30 urtetan euskaldunen kopuruak, ezagutzak, hizkuntza gaitasunak, euskaldunen ehunekoak, gora egin du, ala bera egin du. Berdez margotu ditugu euskaldunen kopuruak gorakada izan duten herriak, eta gorriz, gaur egun, duela 30 urte, baino euskaldun gutxiago dituzten herriak. Berde biziz margotu ditugu bilakaera hori bereziki positiboa izan denean, batzutan ez da ondo entzuten, ez da? Vale. Berde biziz margotu ditugu bilakaera hori bereziki positiboa izan denean, 5%tik gorako hazkundeak izan ditugunean, eta gorri biziz margotu ditugu galerak baita ere 5%, baina handiagoak izan direnean. Orduan, lehen esandakoa birbai estatzen dela, toki batzuetan joera bat izan dugula eta bestetan bestea, eta lehenengo begiratu batean argi antzematen da, Araba osoan irabaziak nagusi direla, baita Bizkaiako mendebaldean, Bilbo inguru guztia eta enkarterriak eta bar, eta baita Gipuzkoako mendebaldean ere, eta baita beste zonalde batzutan. Baina baita ikusten da, Gipuzko eta Bizkaiko zonalde zabaletan, eta, zonalde euskaldunagoak diren horietan, denak dakigu nola banatzen diren udalerri euskaldunagoak, kolore gorria asko azaltzen zaigula. Galerak, duela 30 urtekiko galerak, hizkuntza gaitasunari buruz ari garela, olako zonaldetan ez direla izan arraroak, asko gertatu direla. Erki. Pixka bat, intuitiboki honekin ja gertatu dena argi txamar antzeman daiteke. Hala ere, pixka bat datuak zehatzago edo landu nahirik urrengo urratsa egin duguna izan da. Hartu ditugu 251 udalerri horiek eta 2 multzotan banatu ditugu. 251 udalerri horiek hartu eta 2 zaku handitan banatu ditugu. Batetik, udalerri euskaldunak, lehengo irizpidearen arabera 170tik gorako indizia dutenak, eta beste zaku batean sartu ditugu gainerako udalerri danak. 2 multzo nagusi hartu ditugu. Eta aztertu dugu zer gertatu den udalerri batzutan eta zer gertatu den besteetan. Hemen, grafikontan erdian betz edo gris ilunez daukagu elkarte autonomoko udalerri guztiak hartuta zein izan den bilakaera, hizkuntz gaitasunean kasu honetan, eta zehazki euskaldunen ehunekoa nola aldatu den, eta ikusten dugu, azkeneko 30 urtetan, bilakaera izan dela, gorazkoa eta nahiko jarraia. Hola, goraka dijoa, eten haundiegirik gabe. 121, 22tik, 137. Beko lerrora juten bagera, ikusiko dugu, gainerako udalerri horiek hartzen baditugu, udalerri euskaldun bezala izendatu ez ditugun udalerri horiek hartzen baditugu, bilakaera ere argi positiboa izan dela, are gehiago bataz bestekoa baino positiboagoa. 113tik 131ra pasada euskaldunen kopurua, bikoiztu baino gehiago. Baina, juten bagera, berez gure ikergai diren udalerri euskaldunetara, ikusten dugu, lehenengo 10 urtetan bilakaera positibo bat izan zela, 170tik 174ra igo zirela euskaldunak 80. hamarkadan, udalerri hauetan. Ikusten dugu, urrengo hamarkadan, 80. hamarkadan, joera positibo horri eusten zaiola, baina asko motelduta, ja 174tik 175 erdira pasatzen da euskaldunen kopuruan, baina eutsi egiten zaio. Eta ikusten dugu, azkeneko hamarkadan ja atzeraka egin duela euskaldunen kopuruak. 175tik 173ra.
lehen hizkuntzari buruzko datuak irizpide hauen arabera aztertuta, ikusiko dugu, lehenengo EAEko datu orokorrak hartzen baditugu, lehen hizkuntza etxean euskera jaso dutenen kopurua nahiko egonkor mantendu dela, nahiz eta beherako joera bat izan gehien bat azkeneko 2 hamarkadetan. Dakizuen bezala joera hori, hainbat arrazoiengatik azaldu daiteke, baina horien artean seguraski garrantzitsuena izango da belaunaldi ordezkapena. Hau da, 19. mende bukaeran da 20. mende hasieran jaiotako belaunaldien artean oraindik euskaldun eta zehazki euskaldun zarren kopuru handia genituen, belaunaldi horiek hiltzen joan diren heinean, lehen hizkuntza euskeraz dutenen kopuruak jaistea, logika du, eta pixka bat, panorama orokorraren bilakaera neurri batean horri zor zaio. Dena den guri gaurko azterketan interesen zaiguna da ze bilakaera ezberdin du izan ditugun udalerri euskaldunetan eta gainerakoetan. Eta ikusten dena da, gainerako udalerrietan egoera nahiko planoa egon den bitartean, udalerri euskaldunetan lehen hizkuntza euskera izan dutenen kopuruak jaitsi egin direla. Azkeneko 2 hamarkadetan. 168tik 158. 20 urtetan 10 puntu. Azkenik, esan dizuet, 3 aldagai aztertu ditugula. Etxeko erabilerari erreparatzen diogu, joera antzekoa da. Ikusten dugu, EAE osoan datuak nahiko egonkor azaltzen zaizkigula, beherako joera txiki batekin, 113aren inguruan, eta datuak bi multzoien, bi zaku horien arabera aztertzen baditugu, ikusten dugu gainerako udalerrietan, lehenengo hamarkadan, 80. hamarkadan, etxeko erabilera egonkor azaltzen zaigula, eta 2000. urteko hamarkadan berriz, igoera txiki bat daukagula. Pixka gehiago egiten dela euskeraz udalerri horietako etxeetan, 10 urte lehenago baino. Igoera txikia da, baina 2 puntua ere oso motela zen, beraz, puntu bateko igoera, zeo zer. Aldiz, udalerri euskaldunetara jotzen badegu, joera guztiz bestelakoa da. Eta 2 hamarkadetan beranzko joera azaltzen da, hau da, euskeraz gutxiago egiten da udalerri hauetako etxeetan, eta jetxiera hori gainera azkeneko hamarkadan oraindik ere indartuagoa da. Orduan, orain arte aztertutako 3 datu horiek kontuan hartzen baditugu, gure ikergaia osatu duten horiek, hizkuntz gaitasuna, lehen hizkuntza eta etxeko erabilera, 3 datu horietan oinarrituta, badirudi azkeneko 2 hamarkada hauetan, euskararen indarrak atzera egin duela udalerri euskaldunetan. Hori lehenengo argazki bat edo. Urrats bat emanez, ikerketan aztertu nahi izan dugu, orain arte 2 zakutan landu ditu udalerriak, eta datuak. Baina, iruditzen zitzaigun, zaku berdinean sartzea, adibide pare bat jartzearren, Ordizi eta Barakaldo, gehitxu izan zitekela, egoera soziolinguistikoari dagokionez, edo berdin, multzo berdinean sartzea Errezil eta Tolosa, egoerak ez dira berdinak, ezta. Orduan, pixka bat gehiago xehetu nahian, oin arte emandako datuak, 2 multzotan beharrean, datuak 10 multzotan landu ditugu. Udalerriak multzokatzeko irizpidea izan beharrean euskaldunak eta ez euskaldunak, beste multzokatze bat erabili dugu. Zein izan da multzokatze hori? Hartu dugu euskaldunen kopurua, udalerri bakoitzeko euskaldunen kopurua, 1981 urtean, hau da, aztertzen ari geran seriaren hasieran, eta lehenengo multzoa osatu dute euskaldunak 180 eta 100 bitartean zituzten udalerriak. Udalerri euskaldunenak. 180-etik gora zekien euskeraz udalerri bietan. Bigarren multzo batean 180 eta 180 bitartean zituztenak. Urrengo batean 70-80. Ulertzen, logika hori izan da. Azkeneko multzoan noski izan da, euskaldunak 110 baino gutxiago zituzten udalerriak. Orduan, 10 multzo eratu ditugu eta hoien araberako datuak landu. Hemen dituzue hizkuntza gaitasunaren bilakaerari buruzko datuak 10 multzo horiek landuta. Datuekin hasi aurretik, hemen pixka bat logika hori da, beko multzoak dira erdaldunenak,
beko hori zehazki da, Euskaldunak 10%tik bera, 81 urtean Euskaldunak 10%ra iristen ez ziren udalerriak. Eta goiko hau adibidez, Euskaldunak 80%tik gora zituzten udalerriak. Datuak beraiek begiratzen hasi aurretik, azpimarratu zaku denak ez dutela neurri berdina. Argi eta garbi, azkeneko multzo hau, Euskaldunak 10%ra iristen ez ziren udalerriak, bertan bizi dira elkarte autonomoko biztanleen erdiak, 52%. Eta goiko hortan, 81 urtean, 34.000 lagun besterik ez ziren bizi. Hau da, zaku guztiek ez daukate tamaino bera, batzuk besteak baino askoz ere potoloa dira, ez? Bueno, hori esan da, zer ikusten da? Datuak horrela aztertuta. Ikusten da, lehen ikusten gendun gauza bera, baina oraindik ere areagotua. Hau da, udalerri erdaldunenak horiek izan direla hizkuntza gaitasunari buruz, Euskaldunen kopuruari buruz, kasu honetan, bilakaera handiena, positiboena izan dutenak. Hartzen baditugu muturreko talde hori, 4% besterik ez ziren, 4,4 Euskaldunak 81 urtean, udalerri multzo hortan, esan bezala, herritarren erdiak bizi ziren udalerri horietan, hor zeuden besteak beste, Bilbo, Gasteiz, Barakaldo eta abar bat. 4,4tik 23ra pasada Euskaldunen kopurua, boskoiztu eginda. Euskaldunen kopurua udalerri mota hortan. Eta ikusten dugu, gainerako zonalde erdaldunetan ere, 10%, 20% bitartekoetan, eta abar, bilakaerak gorazkoak eta argiak izan direla aztertutako epealdi osoan. Aldiz, gure interesetzen zaizkigun udalerrietara jotzen badugu, joerak oso bestelakoak dira. Eta zehazki, muturrik Euskaldunena hartzen badugu, Euskaldunak 80%tik gora zituzten udalerriak hartzen baditugu, ikusten dugu, dagoeneko 80. hamarkadan ez zela igoerarik izan, ez da jetxiera esanguratsurik ere, hortxe, eutsi ziotela, baina ja 80. hamarkadan galeretan sartu zela. Euskaldunen kopuru, Euskaldun gutxiago genituela, pixka bat gutxiago 2001an, 81 baino. Eta joera hori 2000. hamarkadan areagotu egin dela. Eta ikusten dugu, muturreko talde hortan ez ezik, urrengoetan ere, azkeneko hamarkadan galera argietan sartu direla, udalerri gehienak, Euskaldun gutxiago daudela orain, duela 10 urte lehenago baino, eta ikusten dugu azkundeko joera hori 80. hamarkadara mugatu zela. Eta 80. hamarkadan egonkortasuna egon zela. Eta guztiarekin nahiko ondorio argia, lehen ikusi dugu, zonalde erdaldunagoetan joera positiboagoa antzematen zela, eta udalerri Euskaldunetan berriz azkeneko 20 urtetan atzerakadoko joera antzematen zela. Orain esan dezakegu, udalerri Euskaldunen artean, Euskaldunenak ziren horietan izan direla bereziki galerak. Ez direla homogeneoki banatu udalerri Euskaldunetan galera horiek. Eta bereziki indartsuak izan direla, berez euskera hasieran sendoago zegoen udalerri horietan. Lehen hizkuntzari eta etxeko erabilerari buruzko datuak, irizpide honen arabera datuak aztertuta, 10 multzoen irizpide horren arabera, joerak oso antzekoak dira. Hemen zehazki, etxeko erabilerari buruzko datuak jarri dizkizuegu, etxean euskera erabiltzen dutenen eunekoak, eta lehen bezala hor erdian daukagu batez bestekoaren bilakaera, nahiko planoa, eta beko multzoetara abia puntuan erdaldunagoak ziren eremuetara jotzen badugu, ikusten dugu euskararen erabilerak etxeetan gora egin duela. Adibidez, talderik erdalduna hartzen badugu, 1%tik 2,7 igo dela. Igoera. Oraindik euskerak duen tokia guztiz, 2,7 oso kopuru txikia da, hori deno dakigu. Baina hala ere joera, ez dela egonkorra izan eta goranzko joera apala erakusten dutela datuak. Aldiz, guri interesetzen zaigun muturrera jotzen badugu, datuak nahiko argiak dira, ez? Muturreko talde hartzen badugu, Euskaldunak 80%tik gora zituzten udalerri horiek hartzen baditugu, 20 urtetan
euskararen erabilera etxeetan, 88-tik 65% jetxiko zen. Beti ere, Eustatek udalerrika emandako datuen arabera. Eta gainerako multzo euskaldunagoetan ere, joera berdina da. Ezein indartsua, baina berdina. Eta, bueno, azkenean aurreko grafikoan esan dugun bezala, ondorioa argia da, zenbait eta euskaldunagoa izan udalerria, ordun eta galera handiagoak baita ere etxeko erabileran eta baita ere lehen hizkuntzan. Grafikoa ez dizue jarriko, baina berdina da. Bueno, pixka bat, aurreko grafikoan eta hontan ikusten genuenez, ikusi genezaken zein den pixka bat joera orokorra, ez? Beko udalerriak nola abia puntu erdaldunen zutenak badirudi hainbat aldagaietan euskara indar hartzen ari dela, hizkuntz gaitasunaren gaian bereziki, baina bueno, joera behintzat goranzkoa dela, eta aldiz goiko muturreko udalerrietan bestelako joera daukagula eta euskararen indarrak atzeraka edo ari dela, ez? Eta bi errealitate horiek azkenean eramango gintuzten, duela 30 urte EAen zeuden errealitate soziolinguistiko muturrenekoak aldatzen ari direla eta nolabaiteko konvergentzi baterako joera edo egongo litzakela. Eta zehazki hori, muturreko habitatoiek desagertzen edo agortzen arituko lirakela. Muturreko bitaldeak hartuta, udalerri erdaldunenak hartzen baditugu, duela 30 urte euskaldunak 100%ra iristen ez ziren udalerriak, tankera hortako 74 udalerri genitun, eta ez ziren udalerri txikienak, alderantziz, ziren EAeko udalerri populatuenak, ez? Bilbo, Gasteiz, Ezkerraldea osoa, Bilbo handi osoa, eta abar, ez? 74 udalerri genitun, milioi bat biztanle baino gehiago bizi ziren bertan, gaur egun ezaugarri hortarako horietako udalerririk ez dago. Udalerri horiek denak, beraien euskalduntasunean, iritsi dira 120, 130, tankera hortako mailetara. Orduan, nola ala, pentsa daiteke duela 30 urte EAen eta zeuden gune oso erdaldun horiek, nun euskera guztiz marginala, askotan arrotza ziren eremuak euskera. Ze ote da hori, ez? Jende askorentzat behintzat guztiz arrotza zen hizkuntza bat eta errealitate bat zeuden inguruak, horietan egoera desente aldatu dela eta euskararen egoera bestelakoa dela, ez? Ezagutzari dagokionan gehien bat. Baina behintzat euskara ez dela gune horietan duela 30 urte bezain, ezoikoa, arrotza, marginala eta bar. Aldiz, goazen beste muturrera eta guri gehiago interesatzen zaigun muturrera. 1981 urtean, euskaldunak 180 baino gehiago zituzten udalerriak 56 ziren, elkarte autonomoan. Araba, Bizkaian da Gipuzkoan. 56 udalerri. Eta bertan, 34.000 biztanle bizi ziren. 33.006. Gutxi, 33.006, garai hortan, EAen bizi ziren biztanleen 1,5 zen. Gutxi zen. Gaur egun, 56 udalerrietatik 13 eusten diote 180ko mailari. Beste gehienak pasa dira eukitzea euskaldun gutxiago, 180 edo 170 edo dena delakoa. Eta horietan ja 4.000 biztanle besterik ez dira bizi. 4.000 lagun. Hau bera ikusteko beste modu bat, txostena ikusten baduzue, olako taula erraldoi bat aurkituko duzue bertan, hortik ez da irakurtzen hemendik, pixka bat azalduko dizuet zer dan. Taula hontan jarri ditugu EAeko udalerri guztiak urrenkeran. Ze urrenkera eman diegu? Goian jarri ditugu euskaldunenak, eta behan erdaldunenak. Eta hori egin dugu 4 urtetarako. 1981, 1981, 2001, eta 2001.
Bestalde, lehen esan dizuedan 10 multzo horiek hemen irudikatu ditugu marra hauekin. Hemen ez dakit oso ondo ikusten dian, ez? Hauek dira 180 osatzen dutenak. Hauek 180, 180 eta abar, maila horiek. Eta azkenik, udalerriei kolorea eman diegu azkeneko 10 urtetan izandako bilakaren arabera. Lehengo irizpide berdinak, gorriak galerak, berdeak irabaziak. Eta beko muturrera jotzen badugu, ikusten dugu nola, batetik, hemen ez dakit, eserita ikusten dezuen aldeu, pentsatzen dut baietz, udalerriak multzoz aldatzen ari dira, hau da, euskalduntzen ari dira hizkuntza gaitasunari buruz ari gerala bintzat, eta muturreko talde hau dagoeneko ja ez da existitzen, ez dago udalerririk, ez dago hori duenik gaur egun. Eta hemen zeuden udalerriak gaur egun daude hemen daude. Hori izan da pixka bat bilakaera. Bekalde hontara begiratzen badugu, berdea da nagusi. Udalerri horietan guztietan, salbuespen bat kenduta, urtez urte beti irabaziak egon dira. Gero ez da euskaldun gehiago, Vale. Aldiz, beste muturrera jotzen badugu, egoera oso bestelakoa da. Batetik ikusten dugu udalerriak multzoz aldatzen ari direla kasu honetan ere, baino nolabait esateko kategoriaz jaisten. Lehengo euskalduntasun mailan jaisten. Eta hemen ditugu lehen aipatutako 56 o 53, ez dakit, udalerri euskaldunenak. 180 gora euskaldunak zituztenak. Eta hemen horietatik gelditzen diren 13ak. Orduan, hemengo joera bestelakoa da. Hemengo udalerriak ari dira, poliki pasatu dira multzo hontara eta batzuk oneraino ere iritsi dira, horietako batzuk, eta goiko eremuan orduan joera da berazkoa. Eta azkeneko hamarkadan bereziki kolore gorria nagusi. Lehenago ere hasita zegoen, hau da, azkeneko datuek azkeneko hamarkadan izan dira galerarik indartsuenak, baina udalerri euskaldunetan eta bereziki euskaldunenetan 2000 urteko datuak, 80 urtearekiko ere galerak nagusi dira ja. Eta 80 hamarkadan ez hainbeste ere, baino berdin. Bueno, lehen ere aipatutako ideia, hemen ere ikusi zitekena, beste datua da, galera horiek ez direla izan iraunkorrak denboran, eta azkeneko hamarkadan gehiago galdu dela aurrekoan baino. Hau da, pixka bat, orain arteko joerak behintzat, horiek izan direla. Aurrera begira noski ez daukagu bola magikorik, baina pentsatzekoa da, badaudela hainbat arrazoi pentsatzeko galera horiek hain azkar ez dutela jarraituko. Egin dezakeguna aparte utzita ere, hainbat aldagai demografiko, etorkinen fenomenoa adibidez, edo hainbat urbanismo eredu, badirudi oraingo hamarkadan ez direla, orain ez direla duela hamarkada bat bezain indartsu. Orduan, pentsatzekoa da, edo hori espero dezagun, abiadura indartsu hori, pixka bat apaltzea gutxienez. Esandako guztiak laburbilduz, aztertutako datuek argi adierazten dute euskararen atzerakada bat egon dela udalerri euskaldunetan, atzerakada hori azkeneko hamarkadan gertatu dela bereziki, udalerri euskaldunen artean euskaldunenetan gertatu dela bereziki, eta horren ondorioz edo muturreko gune euskaldunena agortzeko zorian egon litekela. Esan dizu egun bezala, naizta enkargua pixka bat udalerri euskaldunen egoera eta bilakaera aztertzea izan, egin gendun autua udalerri horien bilakaera testu inguru zabalago batean aztertzeko eta EAeko udalerri guztiak aztertu ditugu nola hala. Eta esan behar da, kuantitatiboki hartzen baditugu, eremu batzuetan gertatu dena eta beste eremuetan gertatu dena, askoz ere eremu indartsuagoak edo populatuagoak direla euskararen presentzia
aztertutako aldagaietan indartzen ikusi dutenak, hori lehen esan dakoa, Araba osoa, gehi Bizkaia, Mendebalde osoa eta abar, gune horiek askoz ere pisutsuagoak direla, galerak bizi izan dituzten gune euskaldun horiek baino. Eta desoreka oso handia da, askoz ere gehiago dira. Hori horrela izan da ere, ez dugu bukatu nahi, azpimarratu gabe, udalerri hauek, udalerri euskaldunek, nahiz eta kuantitatiboki pisua ez izan hainbestekoa, duten garrantzi izugarria azpimarratu gabe. Ez pixka bat lehen Mirenek aipatu duen bezala, soziolinguistikan oso printzipio onartua eta konsensuzkoa da, hizkuntza batek behar dituela olako guneak, eta gune horiek galduta arazoak. Orduan hori azpimarratzea udalerri hauen garrantzia. Aurrera begira zer, gure iritziz, hiru hildo, batetik gehiago ikertu behar da, bestetik kontzientzia hartu behar dugu, egoera honen aurrean, eta hirugarrenik eragin. Hasieran aipatu dizkizuet, ikerketa honen muga guztiak, berriro ere hortara nijoa, gai asko ikertu gabe gelditu dira, ez dugu aztertu adibidez fenomeno hau nola gertatzen den belaunaldien arabera, aurren artean, gazten artean, gai garrantzitsua dira, oraindik aztertu gabe gelditu direnak. Eta batez ere nik uste dut iritsi beharko ginakela gertatu direnaren argazkia egiteaz haratago pixka bat horren arrazoietan sakontzen. Zer dago honen guztiaren oinarrian? Zalantzarik ez daukat, fenomeno asko daudela horratzean. Demografikoak, urbanistikoak, kulturalak, fenomeno asko. Orduan, hor azterketa sendo bat egitean nik uste premiazkoa litzakela, gehien bat gero eragin nahi badugu, eraginkorki eragin nahi badugu, jakin beharko dugu lehenengo, ze arrazoi dauden gertatu den guztionen atzean. Bigarrenik, kontzientzia hartu beharra. Nik ez dakit nire irudipena da, ni behintzat argita garbi neure kasuan, eta uste dut, esango nuke gehienen kasuan, oindala 30 edo 40 urte galdetu izan baligute Euskaldun, euskara indartzea nahi genuen hori galdetu izan baligute lehentasuna jarri, nik uste dut gehienak esango genula, bai? Indarrak gune erdaldunetan jarri behar zirela, ez? Hori zela, pixka bat, gure erronka nagusia, Bilbo eta Gasteiz, eta hor zeudela, hor genitula lanik handienak, ez? Nola ala agian optimistegia izaten, uste gendun, etxean ez zegoela galtzeko arriskurik, ez? Gune euskaldunenak eutxiko diote, besterik gabe, eta nik uste hori zela gehienok danak esatearren guregan nagusi zen ikuspegia. Eta nik uste kontzientzia hartu behar dela batetik, eta hortaz zorionez gero eta gehiago hitz egiten da gune hauen garrantziaz, soziolinguistikoki duten garrantziaz, eta bestetik horrek praktikan ekarri behar duena, eta da lehentasunetan jarri beharraz udalerri hauetan eraginkorki eragitea. Lehentasun bihurtu behar duela. Eta azkenik noski eragin, politika eraginkorrak asmatu eta errealitate hauetan eragin. Nik uste Euskal Herriko bilakaera soziolinguistikoak azkeneko urtetakoak ere zeo zer argi adierazten badu hauxe dela, ez? Lanak fruituak ekartzen dituela. Hau da, duela 30, 40 urte euskararen aldeko indarrek apostu garbia egin zuten belaunaldi berriak euskaldutzeko, zehazki irakaskuntzan alegin handia egin zen, lehenengo ikastoletatik, eskola publikoen euskalduntzetik eta bar, eta gaur egun belaunaldi euskaldunak ditugu euskaldunenak. Bai ezagutzan, bai erabileran. Hau da, egindako lanak bere fruituak ematen dituela, eta ni ziur nago guztiok elkarrekin ere honetan asmatzen badugu nola eragin, duela hemendik 20-30 urtetara udalerri euskaldunen indar berritzeaz eta sendotzeaz hitz egiten egon gaitezkela. Hala pentsatzen dut. Eskerrik asko. Bueno, eta orain galderak egiteko tartea irekiko dugu.
A ber, Iñaki, galdera bat teknikoa, kasi. Hor, UEMako herrien azken hamarkadetako datu eman dituzu egunekotan, herri horietan kopurunetotan euskaldun kopuruk ejetxi dira? Beste modu batea igual galdetzeko ez. Alkizan 200 zeuden bizitzen, hoitetikan 180 euskaldun zian, eta 10 urtean bizi dira 300, eta hoitetikan 250 euskaldun dira, baino egunekoa jetxi zaigu. Hori datu ibakazue? Bueno, buruz erantzungo izut, txostenean daude datuak zehatz. Lehenengo, argitu, guk egin dugun azterketan udalerri euskaldunak landu ditugula, irizpide horren arabera, UEMakoak izan edo ez. Hau da, 170ko indizea gainditzen dutenak. Buruz ari naiz, baina, bueno, euskaldunen kopurua ez da jetxi. Horietan bizi diren euskaldunen kopurua, ez dakit milaka gutxi batzutan igo edo jetxi indan, baina oso egonkor eutxi dio. Jetxi dena pixka bada azkeneko hamarkadan egunekoa. Jende gehiago bizi da orain udalerrietan, eta proportzioan euskaldunen kopurua pixka da jetxi da. Bueno, nik lehenengo gogoeta bat ulertu dizut, nolait esperantzarako zantzu bat izan daitekela herri euskaldunetan etxe bizitza berri gehiago ez egitea edo hori ulertu dizut, okerrezpa nago ez. Baina kontua da, Imanolek eman digun ikuspegia, bueno, agian etxe bizitza berriak ez dira egingo, ikusi dugu etxe bizitza berrien inpaktua dirudienez handia izan dela, etxe bizitza asko egin direla azken hamarkadan hor, herri horietan, baina orain beste faktore bat agertzen zaigu, da la krisi ekonomikoa, bertako sare industrialaren desegitea edo desegiteko arriskua. Orduan ez dakit, pasatzen gara faktore batetik bestera eta beti kolokan herri hauek. Orduan ez dakit, ez da alde ilunari behiratze arren, baina, bueno, pixkat ez da bai da pizte arren hemen, ez? Oin. Bai, bueno, hasieran pixka bat aipatu ditut ikerketa honen mugak eta guk ahalegindu gera aldik eta ondoen egiten gertatu denaren argazki bat ematea, deskriptiboa, eta arrazoietan ez gera sartu. Gero egia da nik aipatu dutela agian hori gertatu daitekela, baina bueno, berez gure ikerketaren eremua ez da hori. Eta bai, argi eta garbi, nik uste dut udalerri hauetan eragiten duten faktoreak hain direla ezberdinak batetik, ez? Baditugu faktore demografikoak. Hilkortasuna, belaunaldi zaharrak guztiak euskaldunak hiltzen dira, ugalkortasuna, aztertu egin beharko litzake, ez dakit nik egina dagoen, udalerri hauetan berez ume gehiago edo gutxiago jaiotzen diren, eta jaiotzen direnak familia euskaldunetan edo bestetan jaiotzen diren, aztertu beharra dago jendearen fluxua, etorri eta joaten direnak, ez bakarrik etxe bizitza berrietara kanpotik etortzen direnak, horiek noski, hori faktore argi bada hor dagoena, baina baita ere jendearen ohiturak aldatzearen poderioz, adibidez, eta honi buruzko estadistikarik ez ezagutzen, baina nik uste nahiko errealitate argia dela, bikoteak gero eta urrutiago bilatzen ditugula. Eta duela, egia da, badaude faktore demografiko garrantzitsuak. Duela 60 urte herri txiki hauetan bikote gehienak 10 kilometroko bueltako jendeakin osatuko ziren, beraz euskaldunak, eta orain ez da hain arraroa urrutiagoko bikoteak etortzea, eta bietako batzuk ez dira euskaldunak izango, euskaldunak direnak seguraski beraien euskalduntasun eta praktika ohiturak ez dira bertakoenak bezain errotuak egongo, eta orduan, faktoreak ditugu hor 5.000 aztertu egin behar, benetan bakoitzak ze pixu izan dezaken eta nondik jo. Bai, lehenengo nik ere uste dut, hor azpian dauden faktore asko daudela eragiten dutenak, eta horrexegatik garrantzitsua dena aztertu eta ikustea nondik erantzun.
Bai. Nik galdera bat egin nahi nuen, eta aldi berean nebre iritzean kritika, pixka bat kritika edo, proposamen izango ditzake. Horrelako egiten diren ikerketa eta deskribapen da guztietan, betik Euskaldun konzeptua uste dut gaizki erabiltzen dugula. Nik uste Euskal Herrian zoritxarrez gaur egunean ez daukagula Euskaldunik. Ulertzen baldin badugu Euskalduna direla euskara bakarri dakitenak, euskal elebakarrak. Izan ere, erdaldunak aipatzen ditugunean, erdaldunen artean denak dira gaztelera, beste hizkuntza batzuk jakin ditzakete ornun baitekoak, baina euskararik ez dakitenak dira. Beraz, euskara eta gaztelera arteko harremanean, elebakarrak, erdaldunak eta elebidunak gara besteok. Euskara ere badakigunak, edo naiz eta euskara aurretik jakin, gaztelera baino hobeto jakin da ere, gaztelera hitz egiteko kapaz gara. Orduan, hor gero, bukaeran erakutsi duzun kuadro horretan, herri guztien zeran, hor oso garbi ikusten da, joera elebitasuna dela. Elebitasuna dela, bi hizkuntza dakiten, dakien Euskal Herria, aurre ikusten da, pixka bat, ez da, joera herri euskaldunenak, elebidunago, bihurtzen elebidunago ez, euskara gutxiago dakitenak gehitzen ari dira, besteak alderantziz, nolabait olako zerbait. Baina, klaro, ze gertatzen da, gaztelera eta euskararen artean gaur egunean dala bat 1000aren kontra. Esan dut, hizkuntza bakotxak daukan dinamika o dinamismoaren konparazio bat egingo bagenu, oso galtzailea ateratzen da euskara. Orduan, etorkizuna horrela, deslogo oso peltze daukagu, ezta? Eta beste kontu bat, izango litzake galdera moduan, benetan arnasguneak geografikoak izan behar dira? Ala, askoz ere konplexuagoa izan behar da euskeraren dako sortu behar ditugun arnasguneak. Hortik gero galdera asko datoz, ez da? Hau da, iztunon gainean gelditu behar da euskararen aldeko borroka? Ni neuk susmoa daukat, ez badugu lortzen borroka hau instituzionalizatzea, eta pixurik nagusiena instituzionalki ez badugu eramaten, esan nahi dut, herri moduan antolatuta, nazio gisa planteatuta gauzak, joera horiek areagotzen joango direla. Areagotzen esan dira, horre aipatzen da, esan duzuzuk ere, gero lehundu egingo direla tendentzia horiek, eta hori da normalena. Etorkizunean lehundu egingo dira, eta iraungo dute, oraingo joera jarraituko balu, iraungo dute hainbat denpora, eta, ez dakigu, hemendik eta 50, 60 urtera hizkuntzaren egoera zein izango den, baina tendentzia hori, ez da? Hori zan komentatu nahi nuena. Bigarrenarekin hasita, guztiz bat, ez? Arnasgune horiek izan daitezke geografikoak edo beste tankera batekoak, ez nik uste, ez dakit. Hortan, bai. Eta besteari buruz, nire bat nator, azkenean, normalean herri honetan Euskaldunetaz hitz egiten ari geranean, ia kaso guztietan, ez beti, baina elebiduna gera, Euskaldun ia guztiak, eta aldiz, erdaldunak noski ez dakite euskeraz. Eta horrek eragiten du besteak beste, guk hemen ere landu ditugun multzo hauek, ez? Eskala hori, Euskaldunenetatik erdaldunenetara, berez ez da simetrikoa. Hau da, gune erdaldunenetan gehienak hizkuntza bat bakarri dakite, gaztelera, eta gutxi batzuk elebidunak dira, baina beste muturrean ez daukagu gehienak euskeraz bakarrik dakiten eremurik, eta gutxi batzuk elebidunak. Hori eukiko genuen agian duela 100 edo 200 urte. Baina gaur, historiaren bilakaren arabera, gure tartea hori da. Muga batean gune erdaldunagoak, eta bestean gune elebidunagoak. Nik bi kontu aipatu nahiko nituzke, zuk egindako hausnarketaren inguruan, eta bata da, zuk aipatu duzun Euskaldun elebakarrik ez egite horrek, guk barre mailako zirkuluetan deitzen diogu horrek sortzen duela elebakartasunaren diktadura.
bai, eta horrek suposatzen du udalerri euskaldun hauetan egoera hain hauskorra izatea. Bai, adibide bat ematearren, Jurre berak aipatu zuen duela urtebete Errezilgo ikastolan gurasoek euren artean euskaraz hitz egiten zutela naturaltasun osoz, baina guraso erdaldun bat etortzea Errezilera bizitzera, hau da, horrek nola aldatu zuen eguneroko jarduna guraso horien artean. Ez? Eta egoera horrek, hau da, guk egoera horri deitzen diogu elebakartasunaren diktadura. Eta horrek jartzen gaitu euskaldunok beti galtzailearen lekuan. Eta horrez gain, aipatu duzu, ez dela egokia pisua euskaldunongan jartzea edo hiztun komunitatearengan jartzea, eta erabateko adostasuna azaldu nahi nuke. Gaur egungo hizkuntza politikaren azterketak egiten direnean, nolabait ateratzen den ondorioa da hizkuntza politika egokia egiten ari garela, eta gero eta euskaldun gehiago daude, baina euskaldunok zarete euskara erabiltzen ez duzuenok, ez? Eta pisu hori euskaldunongan erortzen da. Aldiz nik uste dut azterketa honek, gu behintzat azterketa hauetatik atera dugun ondorio nagusietako bat da, hau da, udalerri euskaldunetan frogatzen dugula, hau da, euskaldunok fin segitzen dugu euskaraz, udalerri euskaldunetan euskaldunok euskaraz bizi nahian jarraitu arren, hizkuntza politika honek ez digu balio gune hauetarako, eta hizkuntza politika da kale egiten ari dena gune hauetan. Hori. Bai, euskaldun krak egin duten herri hoietan eta erdaldunen kopurua gehitu eta euskaldunak gutxitu den hoietan, ez euskaldun populazio horren nolabaiteko ezaugarri sozioekonomikoen daturik badago, edo intuitzen dira, edo nolabaiteko deskripzio bat badago populazio horrena euskaldunenarekin alderatzeko, eta espalego ez litzateke importantea. Bai. Bueno, egongo dira, ez? Hau da, eustaten bilduta dauden datu pila hoitan, egongo da errealitate hori aztertzea eta zalantzai gabe egin beharreko zeo zer litzake. Guk ez dugu oraindik egin. Baina bai, heldu beharko litzaioke horri ere. Nik konvergentziaren tema horri heldu nahi diot. Niretzako, lehenengo aldiz ikusi nuenean, halako zalantza bat sortu zitzaidan, ez? Zuk planteatu duzun azkeneko irudi hori, ez? Horreka horrena, balantzaren zera hori, ez? Jarri diguzu halako zera bat, ez? Ez da galdera izan da, baina nahiko trascendentala izan da. Nolabait esaten duzu euskararen mesedetan zertzen behar duguna. Hau da, sakrifikatu egin behar ditugu, edo bintzak gogoeta hori ateratzen da, ez? Sakrifikatu egin behar ditugu herri euskaldunak. Benetan inportaduna bestea da, biztanleko purua, beti esan izan du da, ez? Euskal Herria euskalduntzeko Bilbo euskaldundu behar da. Bilbo ingurua, eta bar. Kontua da, nik konvergentzia hori behiratzen nituenean datuak bintzat, karo, ez, pantalla hontan, nik paperian ikusi nituenean, niretzat, eta hori galdera gehiago teknikoa da zuretzako, zalantza sortu zitzean, ezagutzan agian konvergentzia positiboa izan daiteke, baina erabileran ez nuen ikusten ni konvergentzia positiboa zenik. Hau da, malda, hor maldan, grafiko horiek erakusten duten maldak ez daukate gradu berak ez dituzte, eta aldapa berak handiagoak iruditzen zaizkit euskaren erabileran, gorak baino, edo behintzat nik konvergentzia hori ikusten dut, izatekotan oso epe luzera etorriko dela erabileran, nahi baizue konvergentzia positibo bat, eta ordea, ezagutzarena lehenago gerta daiteke nahi baizu, baina hor
uste dut disfuntzio handi bat dagoela, ez? Bikor konvergentzia horiek gertuago egon barko liratekela iruditzen zait. Eta orduan, gero beste gogoeta bat gehitzen dut. Nere ustez, udalerri euskaldunak garrantzitsuak dira euskara normal hor bizi delako. Hor esan dezue hasieran, oreka linguistikoa herri horietan dago. Ez Donostian. Benetan euskaraz eta erderaz bizi daiteke herri horietan. Donostian, ez? Eta orduan, herri horiek dira hizkuntza normal baten parametroetan dagoen egoera herri horietakoa da. Hizkuntza normal diodanean da, bueno, espainola Espainian bezala, ez? Orduan, ez da egit, nire ustez balantza horren oreka, edo oreka horren mesedea ez dakit hain evidentea den, Bai, bueno, konvergentziaren ideiaekin azaleratu nahi genuena zen, duela 30 urte baino, hartzen baditugu habitat soziolinguistikoak edo, horrela deitzen baditugu ez, ingurune soziolinguistikoak, distantzia gutxiago dagola muturren artean orain, duela 30 urte baino. Horri ez diogu eduki ez positiborik ematen, ez positiborik ez negatiborik, errealidade bada, ez? Hori horrela dela. Duela 30 urte mutur erdaldunagoa zela, gaur egun baino, eta mutur euskaldun elebidun hori sendoagoa zela orain baino ere. Balantzari buruz, ez dakit, agian ez dut ondo egia azaldu, baina nik ez dut esaten gertatu dena positiboki baloratzen dudanik. Esaten dudana da, gertatu denaren parte bat badela, ingurune populatuenetan joera positiboak antzematen direla. Horren ordaina izan behar duela herri euskalduna galtzea eta sakrifikatzea, hori ez da inundik inoan nire iritzia. Alderantziz, nik uste herri horiek indartzen alegin bereziak egin behar direla, inolako zalantzari gabe. Aukera ematen dit egoera honek, pasaden astean irakurri nuen zati bat zuei irakurtzeko, eta da Mikel Zalbidek Euskaltzaindiaren aginduz edo eskaeraz Euskararen legeak 25 urte egin zituenean idatzi zuen zati bat, bai? Eta da, udalerrien homogeneizazioaz ari dela esaten du. Enpate moduko emaitza bat irudika daiteke. Ez dira horrela kontuak ordea. Lazarteko kale giroan egin litekeen, itxuraz egiten ari den aurrerakada horrek ezin du berdindu euskararen transmisio leku ohikoan gertatzen ari den atzerakada. Ez du hartarako behar adina indar. Hori aipau nahi nuke. Bai, kaixo. Bueno, niri oso interesgarria iruditu zait erakutsi dezun mapa bat kolore gorriekin eta berdeekin, ezta? Eta bertan ikusten da oso ondo, nik gutxienez ikusiet azkar irugune geografiko kezkagarri. Bat iruditu zait Arratia aldea edo izan daitekela, beste bat Mungia aldea. Igual Mungialdearena zabaldu egiten da baita ere Lea Artibaira eta gero Gipuzkoan badirudi Oria Baiararen inguruan edo gertatzen dela atzerakada handiena. Ez dakit horren irakurketaren bat eskatuko nizuke, badakite zaila dela, baina segurazki nik uste igual lehen bien irakurketa nik nire bersioa emango dizut, sentsazioa daukate Bilboaldean. Claro, Euskal Autonomia Erkidego tarron erdia bertan bizi da, 1 milioi bat persona gutxi gora bera. Bertako udalerrien hiri lurzorua oso beteta dago, eta urbanizatu gabeko lurrek daukate sekulako malda, beraz, naturala izan daiteke, bertakoek etxe gehiago behar badituzte, beste zonalde batzuetara jotzea, ezta? Eta hori nik uste argi ikusten ari dela batez ere Mugialdean. Arratiakoa pixkat uste ies egiten zaidala, ez dakit nondik gertatu daiteken hori, eta Oria Baiarakoa baita ere, ez dakit behar bada kultura ere
kultura esaten dudanean, ia mundu mailan gertatzen ari den zerbait esan nahi dut, bueno, hirit hartzen ari garela, ezta? Eta agian horrek azkenean, ba, bueno, aldaketa linguistikoak ekartzen ari da. Ba, hau ere ez dugu berariaz aztertu, baina, bueno, datuak begiratu eta hainbat gauza bururatzen zaizkit, eta zuk esan dezunarekin bete-betean bat nator, ez? Segurazki, sistematikoki ez dugu egin, baina egingo bagenu azterketa bat, batetik udalerri euskaldun hauen gertutasuna gune nagusi eta erdaldunagoak diren hoiekiko, hiriburuak edo herri populatu nagusiak, ikusiko genuke hurbilago dauden udalerrietan gehiago galdu dela. Eta berdin, komunikazio bide nagusiak begiratzen baitu. Hor dugu Bilbo Donostiko autopista, ikusten da nundi pasatzen den, nazional bata, hau da, garapen ekonomiko potenteena izan duten guneetan, galerak handiagoak izan dira. Intuitiboki ere, ez dugu berariaz aztertu, baina hartuko bagenu zeintzu iran 53 udalerri horiek aipatu ditugu ba, Euskaldunak 90-tik gora zituztenak, eutsi diotenak, 13 udalerri dira okerez banago, gehienak dira udalerri nahiko isolatuak. Nahiko errepidea bukatzen deneko udalerria, ulertzen, hau da, hor argi ikusten da, holako logikaren bat badagola. Eta zehazki Bizkaia aipatu duzu, eta badirudi, zuk esandakoa bete-betean betetzen dela, eta gaina datuak urteka begiratuta areta gehiago. Lehenengo Bilbo ingurutik zabaltzen ariko litzaken, ez dakit, orban bat baliz bezala, ez? Eta horrekin batera, noski, jende mugimendua, herri horietara biztanle berriak etortzea, eta horrekin batera, erdalduntzea. Bueno, egunon. Nik hausnarketa txiki bat bakarrikan nahiko nuke proposatu, izan ere, ikusten dut, nolabait ere, norbait pentsatu dezakela, hemen proposatzen edo proposatu dezakegula, arazoa guda bat bezala, edo gerra bat bezala, euskera eta erderan artean. Eta nik uste hori akatsa dela. Izan ere, egia da, ikuste dugu eragina, izan duen erderak herri txikitan izan duen eragina, eta egia da, elebakarrak, gaztena erdaldunak, elebakarrak baldin badia, baiekin komunikazioa garatu nahi deunean, derrigorrez erdera erabili behar deula, ezta. Eta badirudi horrela, beraiek agertzen direla garaile. Itxura batean, esan dezako, guda, nire ustez ez da guda honetan, baina guda horren garaile be izan da, baina benetan bera izan alda garaile. Hau da, nik nire besten lagunen batekin edo noski euskeraz hitz egiten detenean, berak ez du tutik ere ulertzen. Beraz, esan dezakegu garaile izan dela? Berarekin hitz egin behar dudan unean bai, komunikazio hori garatzen dudanean bai, baina hortik kanpo, bera garaile, zerren garaile da. Hau da, nik uste, hori errealitate bat dela, erdaldun elebakarrak daudela, hemen Euskal Herrian bizi behar dutela, baina nik uste beraiei ere, ongi etortzen, behintzat pentsatu beharko luketela, euskara ikastiare ze garrantzitsua dan, behintzat nik uste nabaritzen dutela galera hori. Eta agian hor egin beharko nukela gehiago azpimarratu beharko nukela, arazo hori, igual ikuspuntu hortatik garatuz edo ez dakite, nire ikuspuntua edo iritzea besterik ez da. Ez dakit, nik hizkuntzetaz eta hitz egiten ari garenean noski maitena euskera dut. Baina nik nire seme-alabei erakusteko garaian edo noski euskera lehenbizi erakusten dira, baina norberaren aberastasuna ere jakinduria da.
eta hainbat eta hizkuntza gehiago jakin da, pertsona bera aberatsago izango da. Euskal Herriak behar du, agian esparru batzuetan estatu mailarekin harremanetan egotea, hainbat industriak edo nazioartearekin behar du, eta horretarako noski hizkuntza anitzak ezagutu behar ditugu. Hau da, ez dakit, nik uste kontu zibil berdeula, edo irutze zait hau ez da guda bat, baizik eta da agian arazo bat modu egokiago batean, ez dakit, nire iritzi jada, igual oker nao. Baina ikusi behar dutela, erdaldun elebakarrak, zein aberatsagoak izango ziren euskara ikasten. Eta guri herrietan erabiltzen, eta ez dakit, ikuspuntu bat besteik ez da. Bai, interesgarria. Nik uste arreta giza mailan jartzen badugu, zuk esan dezuna horrela da, ez? Bi hizkuntza indarrean dauden komunitate batean, beti ere elebidunak bentaja gehiago izango ditu, hizkuntza bakarra dakienak baino, ez? Zehazki gurean ikuste dut hartzen baditugu erdal elebakarrak, elebidunak, eta euskal elebakar gelditzen dian gutxi horiek, onura gehien elebidunak dauzkagula, inongo zalantzairik gabe, eta egoererik txarrena euskaldun elebakarrak izango dutela, inongo zalantzarik gabe ere, ez? Niretzat gehiago kontua da, gertatzen, pixka bat gertatu dena, eta gure ikerketak, nik uste datuak horren isla dira, realitate pertsonaloietatik, realitate sozialetara pasatzen bagera, gizartearen dinamika ekonomiko, sozial, demografiko ugariren ondorioz, egoerak lehen konpartimentalizatuagoak zeudela, eta gune batzuk bat zeudela nun gehienak ziren euskaldun, elebiduna gehienak eta gutxi batzuk oraindik euskaldun elebakarrak ere bai, eta beste gune batzuk oso erdaldunak. Eta hori nahastean denaren ondorioz, dinamika horien ondorioz, nun gehienak elebidunak bagera eta erdaldun bat baldin badator denok erderara jotzen dugun, horren ondorioz euskararen presentzia ere aldu egin daiteke zonalde euskaldunago horietan, ez? Ez dago galdera gehiagorik? Niri gustatuko litzaidake pizkatxo komentatzea, lehen izan duzun kasua, uste dut Errexilen izan dela ikastolan gurasoak euskaraz egiten zutela, eta elemento hori ez da, eta nola jentea ordura arte euskaraz egiten zuena aldatu zuen gaztelera. Nik batzot, eta gero beste dato oso nitzako ere fuerte izan da, arnazgunetan, etxeetan ere, euskaraz egiten zantokietan, etxeetan ere etxeko hizkuntza jaitsi egin dela, euskaratik izatera, jaitsi egin dela. Batzutan pentsatzen dut, igual euskaldunak ondino arrastratzen dugula, urteetan, mendeetan zehar izan dugun, zapalkuntza, edo, beste modu batetan deidak ioke horri bebai, baina hori dakagula hori, ez dakit, beti gaude hor menpean, eta askotan ematen dit inpresioa, defendatu ez dakigula, hizkuntza dagokionez. Eta oindala denpora gutxi ere, ez dakit Donostiako zenegotien edo hautagai izango da diputazioarako ez dakit ondo, baina esan du, ze habilidadea dakagu batzuk, aldarrikapenak egiten dugunean erdal mundua azarratzeko. Ez dago erdal mundua azarratzeko inolako gogorik, gu nahi duguna da defendatu eta gauzak, zestaka zentzurik
hori kasu hori errexilekoa esate baterako aldatzea. Badaude tartean beste modu baten gurea defendatzeko eta ez aldatzeko. Hori, impresioa da hori, askotan pentsatzen dut, atzetik gatozela hori konsientzia txarrori edo komplejua edo ez dakit nola, eta horrek eragin handia egiten duela gero gure konportamientotan. Eta ez dakit horri nodi dagokion, baina hori bai dela elemento bat pentsatzeko eta gainditzeko. Azteko errezilekoa argituko dut, bestela. Ez, errezilean gertatu dena da, guraso, han eskolako atarian, ume bila joaten ganean, euskeraz hitzein izan dela beti, eta euskeraz besterik ez. Eta bertako mutil batek bikotea hartu du erdalduna, eta alaba bat eduki dute, eta alaba hori eskolan hasi denean, emakume hori guraso taldera etortzen denean, normalean, berak erderaz hitz egiten du, eta berari erantzuten zaionean erderaz, eta horren eraginez, noiz benka, elkarrizketak bestela ere erderaz, baina oraindik ere euskera ere erabiltzen da, ez da automatikoki den aldatu erderara, inondik inora. Etzen irasmoa, errezilgo adibidearekin orain, herritan horrengan kulpa botatzea, ez dakit, baina, hoxe, okurritu zaitu. Eta gero txeko hizkuntzari buruz, aztertu gabe dagoena, eta ez dakit nik zuek ze impresio izango duzuen, nik ez dakit benetan errealitatea zein den, herri hauetan gertatu diren aldaketak, etxeko hizkuntzari buruz ari garenean adibidez, ez dakit diren bakarrik, kanpotik jendea etorri delako, eta horietako batzuk erderaz egiten dutelako, edo euskera hainbeste erabiltzen ez dutelako, ez dakiden bertako familia batzutako osagarriak pertsonak, kanpoko pertsonak inkorporatu dituztelako, eta horien hizkuntza ohiturak ere erdaldunagoak direlako, eta horrek eragin duen aldaketa, eta ez dakit baita ere ez ote dagoen horietako famili batzutan, betidanik bertakoak eta euskaldunak izan diren batzutak, hizkuntza ohiturak egon ahal izan direlako, ez? Ez dakit, badaude zenbait realitate, azkenen dena jarri beharko litzake harremanean, ez? Baina duela 30 urte, hartu hauetako edozein herritako, edozein etxe, guztiz euskaldun, betiko euskalduna. Hoiek erdal munduarekin zuten harremana gaur dutena, baina askoz ere mugatuago zen. Gaur egun askoz ere handiago dute. Asko lanera, kanpora juten dira, eta erdal giroarekin harreman gehiago dute, edo ikastera. Eta zesanik ez etxeetan ja batez bestekoa omen da 4 ordu pasatzen ditugula telebistan, telebista, ETV ikusiko du jendeak, baina beste gainorekoak ere bai. Orduan, erdera geroz eta ohikoago dugu etxe hauetako egunerokotasunean. Orduan, beste faktore horiez aparte, barruko dinamikak ere aldatzen ari ote diren, aztertzeko moduko gaia litzake ez, dudari gabe. Bai, berri zen etxan da. Esan behar da, gaur ziaro teknologiko gabiltzala, ze Imanoli moztu diozue telefonua, baina hemen dabil Twitterren bere iritziak ematen, aipatu du Mungiako datu hori aipatu dezuena, eta oin jagaldu dut, nola esan du, baina hori, hor da bilela gure Imanol parte hartu nahian, baina etxetikan, nola esan du, Mungialdeak hartu duen biztanleria bataz beste 40 urtetik gorakoa da. Hirigintza planeamenduak gune erresidentzial izendatu izana eta abar. Pixkat azalpen bat emanez una ikitezun galderari ez. Nik hemen aipatu da gerra eta nik ez nuke nahi termino hoietan aritzea, precisamente hori da ez teguna nahi. Ne ustez, hemen datu hauen bilketak eta iazko jardunaldiak ere intentzio hori zaukan eta urtengoa reafirmatu iten da diagnostiko egoki bat egitea. Gertatzen ari denaren kontzientzia hartzea. Ze, ni uste bagenuela, hori uste bat, edo haian zehatu gabe ez, neurtu gabekoa, edo gertatzen nahi izana, kasuistikatik asko agian, baina nik uste argazkia argi eta garbi geratu dela, UEMak egin dituen
azterketei esker, bueno, gertatzen ari dena. Erakutsi dugu, eta nire ustez honek mugitu behar gaitu erabakiak hartzea eta zer egin behar dugun, eta batez ere zer ez dugun egin behar erabakitzea. Nire ustez, iaz, uste eta aitatu genula, baina hemen kontzientzia hartu behar dugu dena ez dela debalde. Egiten dugun guztia ez dela debalde. Eraginak baditula, eta euskara kasu honetan ziaro delikatua dela, ikusten ari da irabazita o bereak zituen, irabazita baino bereak zituen tokietan galerak izaten ari dela. Orduan, nik ulertzen dut gizarte elebidun batera joateko bide horretan galera batzuk, galera edo purotasun batzuk galdu ingo diala. Hori harrapatzeko gai lain banaiz. Hau da, ez diela egongo desagertu ingo diala euskaldun elebakarrak, baina nik uste dut eske gaur egun ez da nik nire amona batek bere azkeneko urteetan, 84 urtekin hiltzan, altzan bizi izan, kalean, eta azkeneko urteetan ikasi zuen espainolez, zeo zer, baina hori kaso, ez dakit, excepzionala zan, Santelmon erakustekoa, baina hori, zen nahi dut, nik kontziente naiz hori ez dela gertatuko aurrerantzean, baina ez gara hortazari, ari gara euskararen bizindarraren galeraz. Ne ustez hori da kezkatzen gaituna. Ez hainbeste, euskaldun elebakarrak egongo dute dian edo ez, hori bakigu ez dela kontua, baizik euskararen bizindarraren galera. Eta berriro diot, euskara normal herri hauetan bizi da bereziki. Besteetan ari gara ahalegin egiten normaltasunera iristeko. Orduan, klabea da herri horiek zaintzea eta aurretikan pentsatzea egiten dugunak ia intzidentzia badaukan horretan, herri horietan, onerako edo txarrerako, ez? Ne ustez hor dago gakua. Eta kontua ez da hori, gerra kontu bat baizik. Nola egiten duen, kalterik ezera egiteko, eta aldanenean osasuntsuago izateko. Ne ustez hor dago kontua. Zigorrek esan dunan bidetik, ni uste dut hain momentua dela eta Jurreke aipatu du. Ikerketa gehiago berdia. Eta, inpresioak nik uste dut aspalditik baditugula, eta baditugu momentu honetan, zenbateko eragina izan duten herritan, etxe bizitzak eraikitziak, nolako etxe bizitzak eraikidian, gauza bera industria egunei dagokionez. Industria eguneak ugarituko zin, etzin, desagertuko zin enpresak, berriak sortuko zin, inez junga, garatzen junga, herria garatzen junga, eta guain arte ez diogu erreparatu horrei, guain ondorioak dazkagu esku hartin. Eta nik uste, bakotxak bere esparrutik eta bere herritik hasi berko du aztertzen horko mapatan ikusten dian kolorik, ni harritu xamar gelitu naz, baina ezagutza zaibaga bai, ezagutza zaibaga gurian berde argitxuoi agertzen da, minon erabileran zalantzai gabe ez. Eta aztertu behar dugu zergatik ez. Ezagutzan goraguz, erabileran beraguz, inpresioak baditugu, zuk esantzun bezala harremanak eskualdeko herritarrekin ditugun harremanak lanan bidez eta mila kontun bidez asko ze ugariagoa dira garai batin binon, eta horrek eragina badu. Orduan, inpresioak dira askotan datuik ez dugu izaten, besteak beste garestia atatzen zaigulako datu keukitziak. Baina, nik uste dut badugula zeina, eta batez ere bakotxak bere arlotik lurraldiaz eta hizkuntza zaiga eta herritik. Pixka gune txikiagotara jo, eta gune bakotxian ze gertatu den, zein dugun ongi eta ze ezain ongi, ez gain negatibuk izango, esku artean duguna izateko. Bai, okerre hon ninteke, baina uste dut esan dezula deskriptiboa izango dela o dela, nagusiki, zuek egin duzuen
behaketa edo ikerketa hori ez. Eta ni pixkat impresionatuta utzi nau, bukaera aldean esan duzunean, Euskaldun herrietan euskerak atzera egin duela. Ulertzen da, estadistikoki atzerakada hori. Nik kontrolatzen dudan pikin horretan, ez dakisa horretako guneetan, nire impresioa da, eta ez daukat daturik, eta orduan, bota ingo dut eta hor geldituko da. Ni bizi naizen inguruetan, orain 30 urte baino, askoz ere gizarte funtzio gehiago betetzen ditu euskeraz. Baina askoz ere gehiago. Kualitatiboki ere askoz ere sakonagoak eta kapazitate gehiagokoak. Eta inguru horietako euskaldunek, bere euskaldun tasunari esker batzutan, nolabait gizarte garrantzi askoz gehiago eta protagonismo askoz handiago dute eta beren herritartasuna nolabait sendotuago ikusten dut. Orduan, hortik estadistikoki gertatu den atzerakada hori eta egoera hori konparatuta euskerak atzera egin du esatea gehiago iruditzen zaidala besterik gabe. Osea, atzerakada estadistiko bat badagoela, uka ezina da ingurune horietan. Hortik euskerak atzerak egin duela esatean nik dut beste iritzi bat dela eta iritzi horretako beste argudio batzuek jarri behar direla mailan. Uste dut galdera inuela eta nahi gabe kritika indizut, baina pentsatzen duana esan dut. Bai, eta nire ustez gauza askotan arrazoiakin, esan eget. Hasieran aipatu dugu gure lana oinarritu dela 3 aldagai bakarretan. Hizkuntza gaitasuna, etxeko hizkuntza eta lehen hizkuntza. 3 horiek oso garrantzitsua dira, baina euskera askoz eremu gehiagotan bizi da. 3 hauetan oinarrituta argazkia honako hau da, hori ez dago zalantzarik. Nik uste dut egin beharreko beste bat hori dela, argazki hori osatzea. Hipotesi bezala, nik esango nizuke, hipotesi bezala ez daukat daturik hori frogatzeko, euskerak aurrera egin duela udalerri hauetan oso indartsu irakaskuntzan, pentsa, oindala 30 urte, edo 40 urte esaten badugu ze aldea ez, orduan oraindik ere eskola askotan edo gehienetan erdera izango zen hizkuntza nagusia, eta gaur egun udalerri hauetan euskera da guztiz. Aurrera egingo zuen, zalantzari gabe ere, administrazioa, hori da uste detena, eta hipotesi bezala botatzen dena. Aldiz, pentsatzekoa da lagun artean, nik uste dut ez zula aurrera egingo. Ez dakit, dena dira hipotesiak. Gehien badira hipotesiak beste ikerketa batzuetan oinarrituak, eta nik uste dut, esan alko litzakela, edo frogatu inberko litzake, baina nire ikuspegia da, gune hauetan, segurazki, eremu formalagoetan euskerak aurrera egin dula, eta inoiz edo oso arrotza zitzaizkion eremuetan sarbide izan duela euskerak, argi eta garbi, udalerri euskaldunetan ere, baina segurazki eremu informal eta pribatuenetan hortxe izan du galerak horri izan ditu. Hori da pixka nik egingo nuken, argazkia asko arriskatuz eta datuetan oinarritu gabe. Datuak bakarrik esandakoa. Horietan oinarritu bera, argazki mugatu bat, eta hoxe. Bai, nik aipatu nahiko nuke hor hasieran udalerri euskaldunetan gertatzen ari denaren inguruan amia bat egin genuela esan genuenean iaz, aipatu dugula egia dela euskarak gune horietan funtzio asko berreskuratu dituela. Hau da, erderak bereganatuta zituen funtzio asko berreskuratu dituela, eta hori faktore positiboa dela. Ni ere ez nintzateke ausartuko esatera, euskarak galerak izan dituen bai edo ez, botila beteta dagoen, ala ez. Baina Jon Sarazuak esaten duen bezala, bai badakigu boteilak zuloak dituela eta uzten ari dela, esparru batzuetan bederen. Beraz, uste dugu arreta jartzeko garaia dela eta gune horretara begira jarri behar dugula eta gaizki egin dugun hori ongi egiten hasteko ordua iritsi dela. Egunon. Jardunaldien titulua da lurraldea eta hizkuntza, nik uste dut gaur goizean eta bereziki igual Imanolekin duen azterketa horren ondorioz ere ateratzen duten ondoriotako bat bada hizkuntza eta eredu sozialak duen
lotura hori, ez? Lehen aipatu da etxe bizitza politika esango nukenik, zerbitzu publikoen antolaketa, industria aipatu da, industria desagertzen ari da, industria politika bat ere badago horratzean, eta bar, ez? Orduan ere iruditzen zait, behin edo beste ere aipatu da, ez? Baina erabakia nork nola eta zertarako hartzen duen. Aipatu da euskara, eta nik uste dut hori azpimarratu behar dela, euskara normalizatu gabe dagola bere herrian, eta normalizazio hori bideratzeko ere hizkuntza politikek, hau da, erabakiak, garrantzi handia dutela. Nork nola eta zertarako egiten dituzten, ez? Baina bestaldetik ere uste dut, azterketa horiek, eta ulertzen dut, aipatu da, gero azterketa soziolinguistikoa eterokoan, 3 eremu besterik ez direla aipatu, Hortan ez dut zalantza egiten horrela egin behar denik ere, baino, bai uste dut pixkanaka aurrerantz ere urratsak eman behar ditugula, modu isolatu batean ulertzetik, aldagai ezberdinen arteko elkarrekintza batean oinarrituta dagoela egungo errealitatea ere, ez. Eta pixka bat, azken interbentzioaren arira, niko ere uste dut erabilpen esparru asko irabazi ditugula, baina beste batzutan atzera egiten ari garela ere, eta horietako bat igual karri nahiko nuke da lan mundua. Badakit gaur ez dago aztergai, baina zeharka ere atera da. Eta hor, Aitziberreri arrazoi amaniek, azterketak egitea diru asko kostatzen da. Baina eske azterketa horiek izan berko lukete hizkuntza politiken oinarri. Hau da, euskara normalizatu gabe baldin badago eraldaketa bat egin behar dugu, eta horretarako errealitatea ezagutu behar dugu, eta berriro ere hizkuntza politika horiek egin eta aurrera ateratzen dituztenek egin beharko lituzke, ez? Herritarroi edo dirurik xautu gabe. Iritzi bat. Bai, beste aspektutxo bat. Ari gara hizkuntzaren ezagutzari buruz eta hizkuntzaren erabilerari buruz hitz egiten. Baina iruditzen zait gaur egunean eta bereziki hedabideek hartu duten garrantzia hartu duten garaietatik onuntza, hizkuntzaren erabileraz hitz egiten dugunean bakarrik neurtzen dugu hiztunok zenbat hitz egiten dugun. Hizkuntzaren erabilera ez da mugatzen norberak hitz egiten duenera bakarrik. Hor dago adibidez, norberak entzuten duena. Euskaldunok zenbat entzuten dugu. Euskaraz, gazteleraz, frantsesez, ingelesez edo mandarinez. Eta seguruenik hori neurtzeko tresnari baldin bagenu, gaur egungo datua baino asko. Bai, askoz ere datu txarragoak atariko litzaizkiguke. Zan dut, zue komentatu duzue, telebista egunean 4 orduz ikusten duela jenteak, ezta? Eta 6 hizkuntzatan entzuten du. Irratia goizeko 8etan piztu eta ia egun osoa piztuta daukaten sukalde mordo bat dago Euskal Herrian, beste edozein lekutan moduan. Eta zinera joaten bagara, beste hainbeste pasatzen da, eta bar. Orduan, erabilerari buruz egiten ari garenean, uste dut oso datu okerra dela hiztunak hitz egiten duena bakarrik kontuten hartzea. Egia da, hizkuntza jakit oinarrizko zerbait dela, hizkuntza bat biziraupeneko baldintzatan ipintzeko. Baina, karo, hori ez da nahikoa inundik ere. Hau da, hiztunok, kasu honetan, Euskaldunon komunitateak egunero bere implementazioarekin egiten ari dan biziberritze lan hori oso eskasa da beharko lukeen nivelarekin konparatuta. Eta zergatik, inguruan dituen hizkuntzak askoz ere abiada handiagoan eta askoz ere indar gehiagorekin gauza berbera egiten ari delako gure belarrietan. Eta, klaro, hortik beste ondorio bat dator. Hizkuntza ez da aukeratzen. Hizkuntza gizarteak ezarri egiten du. Eta gu oharkabean, 89,9an,
ezartzen zaigun, inposatzen zaigun, nahi duzuen moduan deitu, hizkuntza hori erabiltzera jotzen dugu. Gero, kasuan, gure kasuen, Euskaldunon kasuan, badaude beste faktore batzuk, euskararen alde lan egiteko eta kontzientzia eta horrelako gauzak, nolabait neurri batean hori berbideratu egiten dutena pixkatxo bat euskararen alde. Baina distantzia oraindik oso handia da. Eta hor nik uste dut asko findu beharra daukagula egiten ari garen ikerketetan ere, ze geure burua trompatzen edo behintzat errealitatea desfiguratzen ari gara neurri batean, nik uste. Denbora aurre hartzen nahi zaigu eta azkenengo txandak hartuko ditugu eta amaiera emango diogu lehen saio honi, bala? Berandu okurritu zait niri hitza hartzea, baina bueno. Hemen nik ondorio bat atea beharko banu, deskribak eta guztiontaz esango nuke ez du lalo hartu behar. Hoi dela kontez panorama ilun xamarratera da, ikuste honek erakusten du lagiaren zati bat, gehiago ere bada ez, nik esaten ari gara, esparru formaletan aurrera egiten dela, informaletan atzera, ezakit hori justo hola den, ze behar bada beste batzutan ere kalen erketak ere badauzkau, eta ni oso kerrezpan hau, Orion Tolosan edo litzen, azkeneko 5 urtetan, gazten arteko kaleko euskan erabira asko jo da. Horru nik uste, osatu barko inokela argazkea, baina bueno, ozen mutan gaurkoak erakutsi digu errealitate bat, Nafarroak faltatzen, baina bueno, egunotan zeo zerratera da, eta nik ustean panorama antzekoa dela, nik egia esateko, sorpresa pixatere hartu dut ez, baina bueno, nik uste horre ere erakusten dela, aipatzen denen konvergentzia hori ez, lurralde euskaldunenak bera, erdaldunenak gora, nik esago nuke konvergentzia ongi dagoela, baina ez erdian gertatzen bali bada, goian konvergentzia gertatzen bali bada, klaro. Horren, bueno, berez ez da oso kontzeptu goian gertatzen bada, fenomeno. Nik esago nuke, hori ez dela hain ilogikoa, pentsatuta zeroan dagoenak dena irabazteko dauke, eta nik uste egiten den gutxi horrek ere irabaztera eramango zaitula. Eta berriz, beste puntan esategatik gaudenak ez, inguru euskaldunetan, asko zailagoa da 8tik 9tik pasatzea, 0tik 2 pasatzea baino. Eta nik uste hor gaudela, eta eman askotan, horko udalerretan hori gertatzen zaigola ez, 8tik 9 pasatzeko erresatzen guztia egina daukagu, zaiena gelditzen zaigo, eta gero nik uste argazionek erakusten duela euskararen egoera hori, gure arkitektura hori ze ahula denez. Zenbat kostatzen den aurrera egitea, eta ze erresa den berriz atzera egitea. Ez horren nik horregatik esaten du, ondorio nagusia ezin duela lo hartu ez. Nik uste deskribak eta egina dagoela, gutxinez zati honena ez, eta hori tokatzen dela pixat horren arrazoiak edo bilatzea. Hemen asko aipatzen ari da, eta lehenguan Iribasek Nafarroan egin zuen bere aurkezpena, eta gizona oso gustora gelditu zen esan da, bitu guk gure partea egin du, administrazioaren gustoko diskursoa da hori ez, eta guk gure gizkuntza politika egin du. Gure partea ongi ina dago, eta hori herritarra da euskaraz egin nahi ez duna. Holako zera bat ez. Horren, egia da, ezingo diula Iribasi leporatu, etxean guk erderaz ziten baldin badu hori bere erru zuzena denik behintzatez. Nik uste ere oso simplistegia dela bere azalpen hori eta zuek ez duzte euskaraz egin nahi, badakizu edo, baina ez duzte egin nahi. Horren nik uste, hasi beharko dula pentsatzen ongi zein dien arrazoiak, ez horren deskribak eta egina dago, eta horrein tokatzen da, hortan pentsatzea, igual ez da gaurko kontua, baina ni bai behintzat etxeko erabilera horrek kezkatuta utzi nau, ikusten dut oso joera orokorra dela, laginaren kontu horrek ere sortzen dizkit zalantza batzuk, ez noraino den, baina bueno, nola metodologia berdina den toki guztietan, pentsatu beharko du joera bat erakutsi dola honek, eta egia dela, herri euskaldunetan, etxetan erdera gehiago egiten dela. Gaur, nik hor nire zalantza da, baina datuak igual ezin dute hori erakutsi. Hori gertatu den etxetan konposizio aldatu delako eta erdaldun gehiago dago eta ezin bestean euskaldunak etxeko erdaldun horrekin erdera zitzegin behar duen, edo, eta hori beste gauz bat izango litzateke, euskaldunok euskaldunen artean erdera egiten duten lehen baino. Horren nik uste hori ongi ulertu behar dula, ez dakitatuak erakutsi ezaketen, soluzioa ere behar bada ezberdina izango litzake ez. Nik egoera hortan pentsatuta hori gertatzen ari dela, uste dut arrazoiek bilatzen hasi behar dela, eta bat horretzen zait hiztunen tipologia aldatu dela, alegia erdal elebidun gehiago dago gaur lehen baino, alegia jende askok errazago egiten du erderaz, hori nik uste bat badela, ele bakarrik ez daukagu etxetan, lehen aiton amonak behartzen gintuzten euskara zitera, orain deno dakigu erderaz, egin dezakegu erderaz,
erdaldunen etorrera ere bada, udalerritik kanpo Imanolek ere epatu du, etorri da jende asko, eta horrek zerikusi zuzena dauka gaurko gaiakin ez, hizkuntza eta lurraldea, hirigintza planifikazio guzti hori. Nik uste, iritsi barko inuzla, deskribatzera, eta hori lotuta dago Iribasen diskurso horrekin, pertsonalak edo ingururbidekoak ez diren faktore horiek, instituzioniz politika komunikatiboa, administrazioaren zerbitzuak, lan mundua, hizkuntz politikak, horrek guztiak, zer eragina dokan pertsona gero etxean erabiltzen duen hizkuntzarekin. Nik uste badula lotura, baina nik dakidala ez daukagu hori ongi deskribatuta. Baina hori alabalitz, horrek eragin marko luke, guzti horietan ere aldaketa bat. Eta litzak izango, kapritxo hutsa ere ez da euskalduna erderaz egiten hastea. Hor badaude beste faktore batzuk, eta ez da bakarrik bere hizkuntza gaitasuna, badaude beste gauza batzuk. Eta nik uste hori ere iritsi barko lamontuaten deskribatzera. Eta gero euskararen inguruko balorazio sozial hori nik behintzat uste dute, garai baten da asko esaten zen autogorroto eta hizkuntzaren zapalkuntzak ekarri du hori, ezta? Euskaldunak bere hizkuntzarekiko daukan erlazio gatazkatsu hori, askotan konplexuz betea eta bat eta beste, nik uste hori desente eman zaiola buelta ez erabat edo ez osotara, baina oraindik ere konbentzituta nago euskaldun askoren gogoan euskarak eta gaztelaniak ez dutela edo frantsesak balorazio sozial bera, estatus bera, prestigio hor badago zeo zer hiztuna bera ere eta praktikotasun bat eta hori guztia ere badago. Orduan, ez da orain momentua igual hori guztia xehetzeko, baina uste dut gure orain aurrerako lana hori dela ez ikustea, aber benetan zerk ekarri duen batxeko erabilera hori estea, eta baita ezagutzare bai, eta lehen hizkuntzaren kontu guzti hori. Orduan nik hoxe, behitzraz azpimarratuko nuke, nik uste sensazio izan dula, horrera egin dena ikusi dugu, horren derrepente agarrazkian atera zaigu galdu duguna, eta niretzako mezu nagusia hori da, ezin da lo hartu, eta benetan herri euskaldunetan daukagun euskararen egoera osasuntsu hori, behintzat beste batzukin alderatuta, hula da. Eta lehen Mirenek esan du, auskorra da hitzan, ere ustez, eta hemen eraiki dugun gaztelo hori, enbestortetan, lau astindokin, ez dut esango orain bera erori bardenik, baina arazoak izan ditzeko dut, nik uste, politika batzuk behintzat egin egin dira, baina hori, egiten hasi baino lehen, aurrena pentsatu egin du ongi zer den utxe egiten diguna. Bai, egunon. Nik aldera bat egin nahi nizun zuzenean, erabilera aipatu da azken interbentzioetan, eta orain Euskal Herrian kale neurketak egiten dira ganoraz, edo behintzat lehen baino askoz ganora handiagoarekin, eta badakit hemen hitz egin dugu bakarrik edo gehien bat ezagutzaz, hizkuntzaren ezagutzaz, baina galdetu nahi nizun, ea kalen neurketen datuak hartuta eta arnazgunetara bueltatuz, ze bilakaera egon den? Hori ere aztertzeko egongo litzake. Egin beharreko azterketen artean sartuko genuke. Besterik gabe, amaitutzat emango dugu lehen saio hau. Orain amaiketakoa egiteko aukera izango duzue, kafea eta mokadutxa hor ezkerretan dagoen gelan, baina eskatzen dizuegu 12etarako sartzeko aretoan berriro. Kontuan izan, bigarren saioan bi katalan arituko direla, Skype bidez, katalanez arituko dira, beraz, ulertzen ez duenak euskararako itzulpena izango du, baina katxarrioak edo entzungaioak hartu behar dituzue kanpoan. Eta besterik gabe eskerrik asko.